Zuela. Iritsi da, final handien eguna. Gernikan Nazioen Ligan Euskadiko selekzioaren lehen dabiziko parte hartzea, estreinaldia eta bi finaletan ordezkaritza izango dute. Olaz Foruria, gabon dizula. Gabon bikote. Bueno, emakumeetan zein izango dira lehiatuko diren bikoteak? Emakumezkoetan sorpresarik ez, asteazkenean jokatu zuten laurek jokatuko dute, Espainiarekin Erika eta Arai arituko dira, eta Euskadirekin Elaia eta Maia izango ditu. Eta gizonezkoetan berriz, Euskadi eta Frantzia izango ditugu nor baino nor gehiago, hor balda ez ustekorik, ala? Momentuz ez dakigu, epaiekin hitz egin berri dugu eta esan digute partida hasi baino ordu erdi lehenagora arte ez dituztela aktak ofizialki betetzen, baina 189 batean aurreratu genezake Erkiaga eta Lopez izango direla Euskarien ordezkariak eta aurrean Laduz eta Paske izango dituzte. Bueno, ez dugu besterik espero. Jon Alberdi, Gabon. Gabon, Javier. Bueno, nesketan Elaia, Erika eta Arai favorito. Bai, ni pesto favorito argisek diela gainera, ez? Ligaskan berak utzi ben, bikote oso sendu osatzen dabe, urtien zierbe euren maile nabarmen erakusten dabe, eta ni pestot gaur be nabarmen favorito eure dira. Eta gizonezkoetan, atzo desente sufritu behar izan zuten, lan gogotik egin behar izan zuten behintzat, eta lehen jokoan ezken dituen gauzak batere argi ikusi, gaur favorito ikusten aldituzu Aritz Erkiaga eta Imano Lopez. Bueno, ni pestot izenez bai die favorito ez, baina pentsetot partio gogorra daukiela. Bikote frantzesa benetan Laduz eta Paskek jokatzen badabe, atzo ikusi duen, bikote oso sendo baten kontra 2 eta utzi irabazi ben, azkenien resultatu be ona da, eta bai, ni pestot partio gogorra izango dela, Paskek dominatzi lortzen badau, Aritz joko eskanpo lagaten badabe pizkat, Imanol igual partido luzea jako. Akordau emiga, 3. zeta 10 tantora dela, eta horrek karga fiziko ebe ekartzen dago, eta ni pestot hortik partidu luzetzen bada, igual kolore urdinetan euki aldabela. Beno, emakumeen finaleko protagonistak aurkezten astera doaz. Vacíos que van a bajar las pelotaris de un momento a otro. Argiak itzalirik. Final Argi nagusiak behintzat. Eta hementxe dugu emakumeen finaleko lehendabiziko ordezkaria. Espainiaren izenean dator Markina Xemendik, Erika Mugartegi. 22 urtez beheko munduko txapeldun. Baina handiko pilotaria, 17 urte besterik ez. Eta atzelaria finaleko helduena izango dugu. 18 urte, adinez nagusi den bakarra. Eta aurrelariaren herri berekoa. Markina Xemeindarra hau ere, Arai Lejardi. Ofizio handiko pilotaria. Gauzak oso zuzen eta egoki egiten dituena. Hautsi ez du egingo, baina era haustea ere ez da erraza izaten. Eta hemen ditugu Gerriko urdinez jokatuko dute final hau. Elaia Goienolak eta Berriatuarra atzelaria ere. Ez da egon Elaiari antxaraino heltzen. Eta azkenik 13 urte besterik ez. Berriatuarra. Eta 2000 lagunen aurrean eta tensio handiko egun batean jokatzera dator Maia Goikoetxea. Hemen ez da finalerdirik izan, emakumeetan 4 talde izan ditugu. Euskadirekin eta Espainiarekin batera, Frantziak eta Mexikok ere izan dute ordezkaritza.
ligaskan elkarren kontra jokatu zutenean Mexikarrak nagusitu ziren, baina gaur 3. posturako lehian Frantziak irabazi du. Eta lehendabiziko 2 postuak erabakiko dira final handi honetan. Lehenbiziko sakea Gorri. Erika Mugartegik atainek emango dio beraz. Hasiera partida honi. Orain berotzeko denbora pixka bat beharko dute. Finalerdirik ez da izan, baina ligaskan eren egun jokatu zuten elkarren kontra eta askoz gehiago izan ziren Espainiaren izenean jokatu zuten bi markinarrak nagusitasun osoz irabazi zituzten bi jokoak. Bigarrenean hasieran eutsi zieten, 5 eta 4 aurretik joan ziren Elaia eta Maia, baina handik aurrera berriz ere nagusitu egin ziren Erika eta Arai. Eta hain aurrekari hurbila izanik, bestela ere favorito jotzen genituen Gorriak, eta aurrekari hurbil horrekin oraindik eta argiago ikusten dira gauzak edo hala ematen du, baina finala da. Hemen helduenak ere oso gazteak dira, ez dago jakiterik tentsioak, ez dago jakiterik partida nola hasiko den, nola sentituko den bakoitza, tentsioari aurre nola egingo dioten, Auskalo. Bai, hori da, nik ez dut esan dut lehen bez, nintzako favorito argisek die Erika eta Arai, oin arte euren ibilbideen erakutsi dabena, gaitxik gau partidue askotan jokatu dabe, txapelketa askotan, eta gehixenetan, tanetan ez esatearen, Erikak eta Araik irazi dabe. Horrek ez da hona izan gaur, bai ala bai eurek irazi dabenik, baina nik ez dut oso gatxa izango dela Euskal Selekzioek partidu irabaztie. Ez dotelako ikusten kontekstu bat nun Erika eta Arai adibidez hemen urduri piniko dizenik eta presioek izango tenik. Oso neska tranquilek die, Maia bera oso neska patxado zide da. Zentzu horretan presioek edo nonoi erangin albatze, Elaia ikustot pizkat fragila hau beste hiru pelotari ze baino orduan. Gauzak normal doiezela, gaur-gaurkoz gote geixa die Erika eta Arai eta gaur hori erakusteko gainean. Olaz Foruria. Gu Jose Mari Mitxelena, Euskadiko Pilota Federazioko lehendakariarekin gaude. Jose Mari, Gabon. Berdin. Astelenean hitz egin genuen, aste osoa joan da ordutik, bi selekzioak finalean dira. Euskadiko bi selekzioak finalean dira. Hori zen gure asmoa, ez? Bietan finalera iristera, iritsi gara eta horren kapaz garen irabazteko. Nola bizi duzu gaurko eguna, urduritasuna, nola daude? Urduri baion gehiago unkituta, baina, lortzen dugun emaitza on bat, irabazten dugun, eta herri guztiari eskaintzen diogun. Nola ikusten dituzu bi finalak? Emakumezkoena behar bada zailagoa hasiera batean behintzat edo nola? Bai, ligaskan galdu egin zuten, baina, ondo etorri zigun gauzak ikasteko. Gaur kapaz garen, beren utsuneak edo erabiltzen eta irabazten dugun txapelketa. Aurkezpen egunean, komentatzen genuen, erakutsi behar zela Euskadi ere gaizela horrelako txapelketak antolatzeko, zen otai hartzen diozu txapelketari? Hori zuek edo besteak esan beharko dute, gu saiatu gara ahalik eta hobekin egiten, lan asko egin dugu, elkarlan handia egin dugu, eta nik uste emaitzak gure ustez ona, baina hori esaminetan bezala besteak kalifikatu beharko digute. Guretzat ere bikaina izan da, eskerrik asko eta gozatu finala. Zuk ere bai disfrutatu eta, kapaz garen herri guztiari hau eskaintzeko. Mila esker eta disfrutatu. Eskerrik asko, Gabon pasa. Ari gara gozatzen, Jose Mari, gaurko ere gozagarria izaten den. Elaia Goienolaren datuak dituzue, Berriatu harra da 17 urte ditu. Bakarren batek alde egin digu, Eneritz Lizardi nolaz ez da hemen, lesionatuta dagoela. Bai, berak ja urte bete pasau baino gehiago da
belaunien lesio larri bat eduki bala, ligamento gurutzatu apurtu zutxon, eta ondinok ez da buelta hor bakit atzera pauson bat eduki bala, ez dakit bigarren ebakuntzan bat edo egin beharra eduki ban. Internetan dabil, nik ustot selezioko entrenamentu batzutan be egon dala, baina ondinok prakasuririk ez daugantzi, eta bueno, igual urrengo txapelketa begire, horre goteko aukeri eukiko dau, gero beran maili erakutzi biko dau, azken nien urte bete pasau daroiek antxetatik kanpo, aurkari xepe hobetu indie, maili gotzen jundie, maila agertu da, beste pelotari batzuk agertu die, eta bueno, berak bepilak ipini biko itxu. Baina borroka hortan ibiltzeko neska da, noski? Bai, ez dudabarik, eta neritzen moduen, jartarak iztain begaur ez da hemen, baina aurrelari oso ona da, eta beste hortik urten dien, oai hautaino bera, eta bueno, nesken zestan zorionez neska desente urten di azkenen urtitan, ikusten da, eure bizilari geisha duke, eta neska geisha dabiz parte hartzen, eta neska geisha dabiz jokatzen eta hobetzen, eta bueno, seguramente aurtengue baino gatxago izango da urrengo urtitako hautaketak itxeko momentue. Oso garrantzitsua da edozein kiroletan gazteak erakartzeko, haurtxoak erakartzeko ikusgarritasuna ematea, gaur 2000 lagun dira hemen, eta telebista zuzenean emana, eta pilota eskoletan ere ikusten da hori. Bai, eta gero nazio hartien be ikusiko da txapelketa hau, eta azken nien gero eta geisha ikusi, jende geishak ezautzen dau, eta bueno, ume bati, biri, amarri, euni, mileri, kokarra sartzen bako, ostra, nik hori probetin nahiot, hoxe irabaztozune, da eskolak ordaz laguntzeko, atik zabali dauki ez, eta bueno, gero eta neska eta mutil geisha euki, kirolantzatu beto dala, ez da dudaik. Idone Bengoetxea kultura sailburua ere hortxe da ikusleen artean, aurrez Iñaki Anasagasti politikaria ikusi dugu. Maia. Euskal Herriko Unibertsitateko errektore nagusia ere, Bengoetxea jauna ere hemen da. Bingen Zupiriak Jaurlaritzaren segurtasun sailburua eta bozeramalea ere bai. Eta armailak mukuru beteak. Atzo finalerdian galdu egin zuen Espainiak, eta ikusi genuen azken tantoetan larri xamar ibili zela Erik Mendizabal, eta gaur ordu gutxiren buruan jokatu behar 3. eta 4. postuetarako partida. Eta Espainiaren 2. pikoteak jokatu du Kosme Agirrek eta Bailok. Bai, hori da, atzo ixe gaberditzen amaitzu zen partidude, gaur guerdiko 12 zen 3. eta 4. postu hori, eta bueno, Roberto Leko gautatu da, fresko eguen bikoti ezartie. Beraz bertan egon alen, abertzelan jundan partidu, eta lehenengo zata nahiko estu jundala, hor borrokan egon diela, baina bigarren zetien ja hasieratik jugako ezela, eta bueno, bikote gogorra eukien aurrien, Gorka eta Johan Anaixak, ezin izen dabe brontzezko medaia hori lortu, baina bueno, bintzet lehiatu dabe, txapelketa osuen zier, partidu oso onak jokatu itxu eta euren maili erakutsi dabe. Beraz, emakumeetan 4. postua Mexikorentzat, 3. Frantziarentzat, eta lehenbiziko biak, une honetan kantxan diren 4 pilotarien arteko norgehiagokak erabakiko ditu. Gizonezkoetan 4. Espainia, 3. Estatu Batuak, eta Euskadik eta Frantziak jokatuko dute txapelen bila. Aste osoan gaur arte izan da zer ikusi, zerekin gozatu. Gernikan jendeak oso ongi erantzun du. Eta gaur sarrera guztiak salduak dira. Eta lehengoan esan genizuen Euskadiko Pilota Federazioaren, Euskadiko selekzioaren kamisetak denak saldu zituztela. Esan ziduten gaur 100 ekartzekotan zirela, eta ikusi dugu mai batean ari zirela salmentan, baina arrakasta itzela izan dute gaur ere. Eskuetatik entzen zizkieten, eta denak saldu dituzte. Ni urratu naz, aztin ziar etorteko aukera ikestu duki atzo arte, eta atzo ja ez ezela ezauztien,
eta gaur ikusitxoa zenin urratunaz, baina gaur ekarritxu ezenak danak taia txikisek izan die. Taiarik handizena eze bat zan. Eskatut euki esan, gaurko aberreltzen ziren horri bilide, baina azkenien ez heldu, eta bueno, bai zauzti datorren aztien ja ferazinoien eukiko itxuela, eta bueno, nire moduen kamiseta barik gelditzu gazen ontzat, egongo daukerie kamisetie lortzeko. Bai, eta batzuk badira, lortu nahi eta ezinean geratuak, baina izango da. Lortzeko aukerarik. Kamiseta aski dotorea, simbolismo handikoa. Eta lehen da biziko aldiz ikusten ari garena pilotako nazioarteko lehiaketa ofizial batean. Epailerik ez da oraindik ageri. Aldakela ate inguru horretan. Bai, orain bai, hor dira. Epaileak ere dei egin diete pilotariei. Ugari armailetan. Aurkezpenak egin dituzte, hor duzue Ander Bilbao, Euskadiko selekzionatzailea. Hein eta berriz azpimarratu dute pilotariek eta selekzionatzaileak berak sekulako giroa sortu dela beraien artean. Hotel batean konzentraturik, Bilbon konzentraturik egon dira selekzio guztiak eta sekulako giroa, oso giro goxoa izan omen dute, eta hemen Ander aurretik ere ikusi dugu tentsioak kendu nahirik gaurko partida honi, eta bueno, zail daukagula, baina goza ezagun. Nik ez dut gaur Euskal Selekzioek partidu honetan eukideaben jarreri hori dela, ez? Egoeria zomidu mila, badakigu aurrien gu baino gehiadan bikote bat dauela, baina, bueno, goizan partidu ausarko katza, zelako presiño hori parik, esan daigun partidu galdu teukeu, ez teukeu zer galtzeko, bigarren postu lortu teukeu, bueno, goizan baliente jokatza, goizan gauza diferentik itxen alegintza, eta ber, sorpresi moteko gai garen. Ni pestot mentalidade horrekin urten bizule, ez teukeu zelako presiño horik. Gaur, helburu beteta da, finalien egotizan helburue, da oin finalien, bai, danon nahi guira bastia, baina danek ezin da birazi. Bueno, bintzet presiño hori bari jokatu ezkero, gauza politxik eitzeko gai diet, hasi gaitxik ez, sorpresi emon. Helburu nagusia hemen parte hartu ahal izatea zen, hori lortuta handik aurrerakoa dena galduta ere garaipena zen hau, baina Euskadik lortu du bi mailetan presentzia izatea finalean. Emakumeetan, Elaia eta Maia ordezkari eta hasi da partida. Arai Lejardik, errebeskada atzera. Maia 10 eta 4 denetik. Beste bat, Topau. Bana. Venga, tranquil. Bana. Aire. Ganoraz eskatu eta ongi atzeratu. Eutsi Arai. Aire, bana. Venga, Maia. Errebeskada luzea oso. Eskuinez, Eutsi Arai. Kendu bakarri. Eskuinez. Maia ere. Bazen Maita beste bat, Zeu. Bai. Sartu eta eraman atzelari berriatuarrak. Erika. Eskuin. Indartsua du errebesa ere bai. Oso neska indartsua da. Eta hor eskuinez sartu denean, erritmo aldaketa bortitza egin du. Bat eta huts Espainia aurretik. Bai, eta Nik uste gaur ikusikun jokue hau izango dela, Erika zautzogu, ez da aurrelari errematatzaile, eta gaur ez dauko gaur. Atzera bat gehiago botako dau, badaki atzien finaleko neska gaztiena daula, 13 urtetxo bestik izauko ez Maiak, eta Maiai jokue kargetan aleginduko die, berak kantzau eta partidu holan euren aldera biteko. Hemen protestak badira. Saskian Erikari Maia, aire botea egin diolakoan. Erika. Hori ona da. Ez. Saski motorera joan zaio, baina ez zaio irten. Venga, bazen Maita, venga, ba.
niri gaina tantuen zer ni enaz konturitu, baina Elaiak egau espada, seguru ez dela zer egon ze, Elaiak esku ez egiten altzeten dago. Pila doa Elaia, ez du sartzeko modukoa ikusi. Atzera Maia, gozo atzera. Pilotaka da bikaina. Baita Erikaren errebotea ere, punpagoran bikain Maia. Elaiak sartzerik ez. Eta Maia gainditu egin du. Arai Lejardiren pilotaka da honek. 3 eta huts aurretik Espainia. Bai, hor, Elaia estabil lortzen Arain pelota gairera sartzie, oinarte pelotaka da bat bota du bakarrik. Ni pestot batez be oin Araik eskumia jokatzen dain aurrera ikutin dala. Itxainin bideo pizkat atzeratxua, eta berak atzetik aurrera atakau pelota horrei, bera sartzen bada jokuen, berak gero agintzera pasau aldau eta hortik jokuan dinamikia aldatu. Goiko etxearen azken errebeskada ezker horman goian izan da. 4 eta huts. Eta denpori eskatu dabe. Eta bai, etena eskatu du. Ander Bilbao. Taldeak haundia gora egin aurretik. Bai, eta seguramente pizkan nerbizuek kalmetako, bai. Elaia, esan dut lehen, oso neska aktibie da, urdurixe bai zentu batutan, eta karo, lehenengo lautantutan pelotakada bat bota dau bakarrik, lau gutz ikusten da markagailuen galtzen, seguru hor nerbizuek dantzan daukezela, eta bueno, hori pizkat aber kalmeten da ben, eta ez da tanto txarra jokatu, bueno, azken hau Maiai gora jokako, baina bestelan tanto gona jokatu itxu, eta hori pizkat ez, pulsazioei bajatu eta zentautu partiduen. Olatz, nor duzu ondoan? Bizkaiko aldun nagusia Elisabet Etxanobe Anderea daukat ondoan, Gabon. Gabon. Bueno, egun historikoa bizitzen ari gara gaurkoan, 2 euskal selekzio eta 2 finalean. Hori da. Egun polita eta bueno, ikusten da ben frontoia goraino emozioz eta posik. Lorpen handia da gizartearentzat ez da euskal selekzio izatea. Garrantzitsua dela. Euskaldunontzat garrantzitsua da oraingoan ikusten gabizena. Eta, bueno, pausutxo bat gehiago, pausu garrantzitsu bat, eta hortxe. Momentuz behintzat, gauzak ez dira oso ondoaz. Momentuz, emaitza aldetik gauzak ez dira oso ondoazi. Bueno, hasi baino eskarai, baina ikusi behar. Nik uste dut, bueno, emaitza aratago, bueno, giroa itzela da, kirol honekiko maitasuna bebai, eta gure selekzioak gaur partida hau beste edozein nazio moduan jokatu alizatea be, lorpen asko dira. Emaitza zein izan dabe, gozik. Eta komentatzen zenuen, jendearen aldetik ere erantzuna bikaina, ez da, zesta punta bizi berri. Ikusten da, ez? Hemen Bizkaian eta Euskadin euskal pilotarekiko afizio galanta dukagula. Gaur bigarren solairu hori bezabali da goraino, ez da sarrerarik geratzen. Beraz, bueno, jentea gogotxu eta ilusioz, bai. Etxanobe Anderea, eskerrik asko eta gozatu. Eskerrik asko. Venga, Maia! Airai! Bizkaiko diputatu nagusia ere hemen gaur. Aire! Bai, Maia! Elaia jokoan sartu da eta gehiegi arrotu du errebotean gora joan zaio. 6 eta huts aurretik Espainia lehenbiziko joko honetan. Bai, eta aber lehenengo tantu hori itxi lortzen da ben, pizkat urduitasunek enduze. Ni pestot hau gora joakola pizkat adrenalina hori daukelako, ez? Ez dita zinolarregi, egin nahi horri. Bueno, errebez horri gehiago luzetzi jarritze eta gora joako. Arruan izan da pilotaka da horren jagia ozta, lehen da biziko tantoa beraz Euskadirentzat 1 eta 6. Ezker horma jo duenean Zabalerako bidea hartu du. Araik punpa egiten utzi dio, oso behartu eta sartu behar zeukan. Sartzekotan ere epaileak baietz barruan izan dela eta pilota aldatu nahi dute. Elaiak eta Maiak. Lehenbiziko sakea izango du. Elaia goien nola.
berriatuarrak. Bila, Ormabikoa, ez du nahi beste zabaleratu Erikarentzat aukera, moztu eta tantoa gorri. Ez du lortu, oso trebea da errematean, Elaia ez du lortu pilota hori sarean sartzerik. Bai, hor pasetzen dena da, ez dan duten lehen oso ondo ezautzen die, Erikak badaki Elaiak zelan jokatzen daben, eta pelota barritxaz lehenengo jokaldisen biparta sartzik atxa da hor. Erikak igual barrure botateko hartu baban, tanto itxeko aukerak igual handizago izango ziren, benezatu dut. Erikak asko ezautzen da belako ez da izen tanto. Pilota da bikaina orain errebote ingurura. Pasatutako pilota sartzen saiatu da, Arai ez du lortu 2 eta 7. Bai, eta ber pixkanaka tantuekein eta konfiantzia hartzen doi esan, hasieri oso txarra izen da markagailu aldetik, ez hainbeste joko aldetik, baina bueno, markagailu aldetik bai, eta horrek gero asko baldintzatzen dago, orduan, bintzet sensazio honak hartzen doi esan eta borrokatzeko bai dira. Bueno, basakea gora joan zaio Elaiari. Entsioaren lanak. Barkatu maia esan dio atzelariari. Erika Mugartegi. Sake oso ona. Aire. Rebote luzea. Barrura. Erika aukerakoa moztu. Ezker horman sartu atzera Elaia. Arai. Erki jarritakoa. Bai, Arai ez da atzelari jotzaile mailales, baina eskumi oso ondo manejeten dau, eta ja pelotie bizitzen hasten danien min asko itzen dau. Ezker hormi oso ondo bilatzen dau, eta gero alturakin asko jokatzen dau. Bat aurrien laga, beste bat pasetara bota, eta hor tanto asko itxeko gai da. Sakeak bederatzi erreferak 2. Venga, Mayita! Maia! Euti! Eskuinez, ez du asmatu Maia. Eskimuturraz jo du pilota, 10 eta 2. Lendabiziko jokoa poltsikoan daukate. Erikak eta Arai. Venga, Watson, venga! Ukitu besterik ez du egin hor pilota Maiak. Venga, Watson! Zeu! Ozondo! Arai. Maia, zeu! Mana! Aire! Ondo luzatu errebeska dau. Eta tanto, hirugarrena Euskadirentzat. Bai, eta oso, azkenengo tanto bizeko oso arraruek izen die. Ze, pixetan, bai Maia, bai Arai, nahiko kolokaute egon die, eta ez die kapaz izen peloti izartzeko. Ni pestot pelotiek hor, azkenaldi hortan, egara moduen eitzen da bela pixkat. Lehen egonaz ni pelotari batzukin eta berroetan, eta pelota batez be barrixe dienin pixkat egaldi hartzen da bela eta bai komenta gozti, eta ni pestot azkenengo bi faio honen arrazoia hori zen dela. Ez du sakea. Ezker horman sartu. Gero erreboteatu egin behar. Ez da hori txapa gainera iritsi. Eta hor pilotarik kentzen ezpazaio Erikari, honek dantzan jartzen ditu. Bai, batez be, Elaiak eta Maiak pelota baju haue aukeratu dabe, eta zuk pelota horrekin, gero agintzera paseti nahi zuleko atetozun pelota horri, Erika ikentzen ez botezu, Erikak hau ingotu. Erikak ez dau kosta bat botako, atzeko ormara botako zu, eta lan oso txarretan ipiniko zaitu. Aire! Baina ja! Atzera Elaiak, erki. Baina sartu Arai. Zer nolako konfiantza daukan. Venga, zuzen hori! Eta zer nolako oinarria.
Pilotaka da bikaina Maiarena, oso ongi berriz ere Arai. Aire! Elaia, jausi egin zaio. Sartu orduko Osatuak ziren. botetan eguen ja. Ja, zestie kostauan posturara eruten egonda, ni berritxuko zestaskolako da, eskolako kidie dut eta mile bider ezagutzen. Pelotin lehenengo sartu, gatu ondo, behitxu aurkari zen hori da gero bota. Harinei botaten dau, engainetu zuen intantu itxozu, baina engaineten ezkozu, zeure buru esaltuzu. Eta oin be, harinei botata junda. Gaur normala da, urdurik gaurnek Antsietate puntu bat. eta bai. markagailu zelando bien eta normala da. Txartzat eman dute Erikaren hau. Bai, Erdiko epaileak. zuzenien altzeu da gainera, euren aurrien izen da, así que Venga, beste pare bat, eh? suposatzeot Zalantzarik izan. argixi izango zala. Eta Erika bera bestak ejau. Ea hemen. Baila, ja, ba. Ba, Horrez da Hor- ikusten osorik irten denik. irudi honekin nik izango nuke aurrekoan igula izan dela. Baina epaileari ala begitan du zaio eta laugarren tantoa izan da. Utxo! Ze pilota sartu duen Maiak, bikain. Atzeko zulu! Bederatzitik Erika. Eta eutzi hori! Arai Lejardi. Aire, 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 bai! Eizune! Garai! Ezan! Bikain benetan Arai. Ba, eta lehen ezautzutena, ez? Alturak izelan jokatzen da, aurreko peloti zazpikoa dure bota hortze Elaiai han egonda geldik, eta oin bizet tartien zulu ezelan topo dauen, hor behatzi 10 kuadro bitxartera, Maiari iztotzen moten denboraik aire da sartzeko, eta oso pelota gatxe pintzute. Bai esker hormen sartutzelako, bai aire hori zaiztutzelako. Eta hori Araik oso ondo kontroleten dago. Ja peloti bizi dagoenin gainera, ondinok erretzau. Peu! Kutxo! Pilota zaila zuen, baina Venga, Maita, bai! zein ongi atera duen. Kutxo! Bai. Maia! Mana! Ai, jaurtitzera zijoan. Bai hoxe. Jaurtitzera zijoan. Maita, guazen, venga, venga! Bai. Eskopeta prest zeukan. Hor, peloti zabaltzen doienin eta eskumiaz punta-puntatik sartu zonien pelota horik atzie, ez da oso horretzaz, gorputzetik urrin daukezu eta eskomuturaz asko lagundu biako. Sake luze egia Venga, Erika. Maia, guazen, ez inistu, venga, ba! Venga! Txalo artean atera du joko honetako azken sakea Erikak. Aire! Aire, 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 bai, amaitxu! Amaitxu. Zan! Atzera jo du. Eta hori ere sartu, Arai. Mana! Eta gero horratzetik be hori oso ondo itzen dago. Elaia oso ondo junda pelota hori aurrera bilatzera, baina zelako ondo altura pixkat emon esker hor mitopau eta aurreko arrisku ez Aire, aiestu. aire, aire! Hau ere oso pilota zara. Bikain Elaia. Aire! Topau, eza, topau! Aire! Arai. Aire, aire, bai! Gatxa, gatxa! Erori egin zaio pilota hori. Elaia goien olari. 15-4 lengoan ere nagusitasunez irabazi zituzten bi jokoak. Gaurko lehenbiziko hau ere erraz atera dute aurrera. Arai, oso nagusi izan zarete lehen joko honetan. Bai, ondo biliga, ez da gutzik egin, ondo jokako lehenengoz eta. Bueno, garaipena gero eta gertuago daukazue, ez dakit horrek urduritzen duen bat edo bigarren jokoan jarraitu egin beharren. Ez, izan dino honek ez da nahi izan zer, eta partidu jokatzen segitu da. Eskerrik asko. Beno, ba, inolako oztoporik
eragozpenik zailtasunik gabe atera dute aurrera. Joko hau. Erikak eta Araik eta bigarren jokoari Elaiaren sakeak emango dio hasiera. Baina, behatzi terdire dokun bada. 6 egindako izan ditu. Aurrelari markinarrak, bakarra. Berriatuarrak, galduak berriz, bat besterik ez du galdu. Erikak txartzat eman dioten ura. 5 galdu ditu Elaiak. Atzelariek pina egindako, Araik alerik ez du galdu, Maiak 2 galdu ditu. Laurogeita 6 pilotakada izan dira. Hemezortzi minutu oraintxe. Eta zestalariak ari dira saskia lotzen. Hogeita 2 urtez beheko munduko txapeldun dira. Erika eta Arai maila handiko bikotea. Eta etorkizun handikoa Elaiak eta Maiak osatzen dutena ere, baina oraingoz egintxeagoa dago bikote gorria. Bai, bikote gorria oso zendu da, urte desente daru ez elkarrekin jokatzen. Baina bai, bikote berdiek etorkizun dana dauka aurretik. Nik ez dut Elaia aurrien diferentie da, Erikan aldien diferentie da, errematatzaile hau da, oso bizitze da. Bidau, pizkat, Erikak dauken lasaitasun hori eta konfiantza hori, tranquil jokatzen, soseguz jokatzen ikesti. Eta gero Maiak 2 urte bitu, 13 urte daukez bakarrik. Horrek dauken ala, atzien ez dauke inok gaur egun. Bitxuk ernikeko frontuin zelako errebeskazuk botatzen da bien atzera, bueno, horrepe urte bete 2 urtien derrigorrin bideu gora, eta ikusiko gun hor harteltzen dan. Erikak aukerako pilota zuen, indarrean moztu du, bat eta huts aurretik Espainia bigarren joko honetan ere. Eraia, ondo. Neuri, Erika. Luze, ongi. Venga, Maia. Zeu! Alpin animazu. Bixok, Oi. Oso ondo Maia. Oso ondo, Zeuk, Errebeskada ederra. Aire, amaitxu! Zeu! Venga! Aire! Elaia, bien tartera, zeinen ongi, erabate gainatu du, eta erremate doktorea izan da zinez. Bana! Eta lehen ezagutzutena, lehengo zaiakerien da benin zuzen izalotau, eta oingoen behikusi da, Erika zuzenien zabalera juten da, hor barruen zulo handixe gelditzu da, eta hortik topau dau tantu, Elaia. Bederatzian jagia, atera du Elaia. Ondo. Ba, beraua. Pasa. Falta bat ere egin du. Zuzenean gora joan zaion sakea. Airo bana! Aire, goizno. Ondo jaitsi erazia. Azkar hormatik erraz atera du Araik. Ederra errebeskada. Erika Gilaso, Elaiaren aukera garbia. Atzera. Hori ere gainean alda, bai! Elaia, Ormabikoa eta sarean. Entzun, zen olako txalo zaparra da. Eta zeto honetarako ondo torikoako
bai elaiai, bai maiai, onako tantue jokatu izetie, eta gainera ondo amaitzu, eta bueno, publiko ebe gehiago sartzen juteko, eta eurek batez be konfiantzia hartzeko, ez? Maiak oso ondo agindu dau, bi errebote oso gatxe erutxue bai Erikak, bai Araik, eta azkenien elaiak amaitzi lortu. Luze oso ondo kendua. Maia, hasi da! Eskuinez Arai. Aire, bai! Eskuinez asko zeren naturalagoa da. Joeraz Bai, errebesez baina. Araik errebesez, eta urte idaroi ez jokatzen, baina oso postura arraru dauke gorputze, ez dau jiretan. Atzera, amaitzen dau, jaurterak orduen amaitzen dau gorputze, rebotera begire moduen, da gero azkenen orduen jireten dau. Besoz edo egiten du. Nire ustez horrek, inderra emoterak orduen, peloti luzetzerak orduen, galera handixe suposatu dutze, baina edo ez da moldatu bestera batera ikesten, edo holan komodo sentitzen da, eta bai, berak eskumaz gero oso ondo luzetzen dau, eta holan jakotzen jarraitzen dau. 3-1 aurretik dira bigarren joko honetan. Alda. Izten, Alda, izten da, eusten, Lehen da biziko jokoan gehiago izan dira Erika eta Arai, baina bigarren honi hasiera frango polita eman diote. Elaiak eta Maiak. Atzina dibatu! Ordu, atzera. Maia bakarrik! Maia. Erraz, Bai, errebesez peloti atzatzeko erraztasune dauke. Eta urrun jartzen du. Eta oso harin botaten dau. Honek legezarrin jokatzen dau. Hartu, pauso bat eta bota. Aire, bai! Atzera Ilaia gerrebotera. Erika. Jaso. Eta orain askotan ari dira nagusitzen. Ba, pelotak eitza sartzen da bizeurek, segurua da jokatzen eta hortik normala da eurek agintzi, Horreztu bat ere asmatu Elaiak. Jokaldi kaskarra izan da oso. Erikari eskura eman dio. Maia! Beraiek salduta geratu dira. 2-3. Erika Mugartegiren sakea. Mugartegitarren aita, Josu Mugartegi atain handia hor da. Sarearen ondoan, lehenbiziko hilaran jarrita, lehentxeago irakurri dut, sareetan jarri duen mezua, jai alai errespetua jartzen zuen, eta iruditzen zait giro ederra, sanoa eta begirune gorenekoa daukagula. Gernikan gaur ere. Hemen errematerako aukera ikusi du. Elaiak. Baina beste behin, harinei bota. Baina berriz ere presakantxean. Hor, segundu erdi itxain. Ondo gorputze ondo kologau eta barruen tantu bardin-bardinengoan. Baina, harinei, nervisuan kontu edie. Gaur gehixa. Berez beren eskan nerviosi da eta ono jatzen dago. Baina gaur, normala da moduen, arrazo gehixakin. Horrek, kalmetan ikesten badau, nik ez dut aurrien tanto asko itzen daben aurrelari bat izeteko dana daukela. Moztu! Eta tanto! Laugarrena Euskadirentzat! Gaur egun mailarik handieneko pilotaria dira hauek, beste batzuekin batera, baina behin eta berriz esaten ari gara, baina oso kontuan hartu beharrekoa da. Emakumeen zesta punta loratzen ari den zerbait da, helduena ere oso gaztea da. Eneritz Lizardi litzateke haue baino zertxo bait helduagoa, pare bat urteren aldea. Eneritz eta Maite izango dira, ez dakit esaten, baina danak 22 urte zazpikuek, dudabarik, txapelketa honetan mexikar bat egonda Tania, horrepai baduk ez 23-24 urte, baina hori
Mexikotik etorritzeko da, baina amenguen artean, nik esango nuke Maitetan eritz diela, 20-21 bat urteko gehixen daukiezenak. Eta horrek esan nahi du, alde batetik, gorputzez eta ere oraindik gora egingo dutela, eta teknikoki zer esanik ez. Bai, eta indarrez, eta konfiantzaz, eta esatzen dugune, Maiak 13 urte aukez. Adinez nagusik gaurko final honetan arai da bakarrik, horrek nahi ez, pertsona modune eitzeko dauzen neskak bebadio minok, eta danak eraitzen dago, eta amendik 5 urtera honek zemak jokatuko dauen, ezi genke imaginau behin. Halaxe ikusten du neuk ere. Eta nolako poza ematen duen horrek. Hemen sakea ateratzeko 9 dago arrastoa. Ia 10 atera du Erika. Bai, bera komoda sentitzen bada hortik, azkenien bera neska indartzu da zentzu horretan, behatzi txik erretzateten dau, eta igual behatzi txik eta pasa atetako arriskuen ibili berri nahi dago atzeratxu batik erosu hau eta holan beran jaurtiketan indarra euneko unien emon. Eta landa guzti, oin be luzea eta dau. Ere luze atera du, atera duen lekutik aterata. Begira, 10 arrastotik atzera. Bai, mutilek eragin dio bote. Eta bizatetan arrasto horretatik. Hortik gizasemeak ari dira ateratzen, garai batean atzera hotik ateratzen zuten. Bai, frontoi honetan 11 kuadrotik ateta bai, niraitzek eta askotan esatuzte. Guk 11-atik ateten bai, nikpe bai, afizionautan 11-atik atagot hemen, baina gaur egun 10-atik ateten da. Eta 11-atik atera eta aireak entzea zailagoa da. Angelua garrapatzea zailagoa da. Bai, baina sakatzaileantzako hobetota dana. Frontizetik bajatzeko margen gehiago daukezu eta joku hori emototzu. Baina aukera hor dago, Bai, aukera. Aikatik atera ezaken nahi du. Bai, duda barik. Maiaren errebeskada indartsua. Errebotean jarri du pilota eta aurkariek ezin izan dute ezer egin. Luze bikain kendua. Atzera, oso atzera laiak. Goiak doi libratu ditu. Errebote ona. Oso ona. Konpagoran hori egin zaio dezente behartuta iritsi da. Bai, ni pesto gainera hankak behaldrebez heldu dala. Igual errebez ezartzeko hobeto geltxua gauna. Ber errepikapenien ikuston. Ni pesto eskumeko hanki aurretik dauela heldu dala. Gaur pizkat hankak ondo finkatu barik heldu da. Alturaz heldu heltze zan pelota horretara, gatsa zan. Erikan meditu izen da, errebote oso ona bota dau. 150 pilotak daramatzate, ordu erdi partidak. Elaiak atzera, oso atzera, eta 6 eta 7 eta hortxe dira. Bigarren joko honetan aurkariak asko estutzen, eta beste itxura bat ematen gainera. Bai, ni pesto batez garrantzitsuena hori dala, oin arte bi selezio honen artien jokatu dien 3 setetan, Euskal selezioek ez da euren joku erakutzi da. Ni pesto gaur oso garrantzitsua dela hori bai, irabaztiek bai danon nahigu eta beti da posgarrixe, baina batez be bintzet erakusti zein dan benetan zure mai eta ez Espainia handik 15 eta postera zeuzela, 15 eta 11, 13 egonez ari edo segaitxik ez eta irabazi. Eta seta irabaztea lortuko balute. Hirugarren batera. Gauzak asko aldatuko ziren, presiño horiek bestiai pasetotzezu, saliek alde daukezuz, zuk gora zatoz, horren inguruen ikerketeik ez da, baina seguramente hirugarren zeta, bigarren zeta irazten danak gehiagotan iraziko dau, eta bueno, partidu guztiz aldatuko zan. Hemen zuloa ikusi du Maiak, jaisten saiatu denean, erori egin zaio pilota hori, txapapean izan da garbi. 8 eta 6. Araik ezin erreboterako utzi eta eraman nolabait Elaia. Aire! Ega! Aire! Mucho! Atzera Elaiak. Elaia! Araik eutxi. Aire! Amaitu!
itzultzeko. Fernandio Maiak saiatu da. Ez du lortu orain erreboteatu egin behar. Ondo gainera, oso ondo. Kontuz bi, kontuz! Maia! Kontuz, kontuz! Aire, aire, aire! Elaia, aire agindu dio atzelariak, aire sartzeko pilota zuen. Hortxe duzu irudien erdi-erdian Josu Mugartegi Atain. Eta bere eskumeta alaba nausise. Hori da. Eta aldea galdutakoetan dago nagusiki. Eginak geixiago dituzte gorriek, baina ez dago alde handirik. 7 Erikak, 5 Elaiak, 4 Araik, 3 Maiak, baina galdutakoetan aldea ikaragarria dago. Erikak eta Araik pilota bana galdu dute. Elaiak 7 galdu ditu, Maiak 4. Eta Olatz, nor duzu ondoan? Gaur kantxan dauden 4 pilotariak oso ondo ezagutzen dituen beste pilotari batekin nago. Iardarak iztain Gabon. Bai, Gabon. Bueno, nola ari zara partida hau ikusten, final hau ikusten? Oso urduri, oso onkituta eta azkenean presio pila bat dute Laia eta Maiak, beraz partiduen bat egitea, disfrutatzea eta egia da ia eguazteneko disgusto hori kentzea lortzen duten, baina hori hemendik animo pila bat, nire bai oso urduri, baina ondo, pozik eta oso gustora. Zure Euskadiko kamiseta jantzita ikusten zaitugu, badakigu entrenamenduak egiten ere ibilizare laurekin. Bai, aurrautaketan egon ginen eta, bueno, azkenean Elaia, Maia eta Elena eta Maialen izan zen hautatuak, beraz hori, animo guztiak haientzat eta hemen gaude danak animatzen. Etorkizunera begira ere zuekin Euskadirekin jokatzak zer suposatzen du jokatu alizateak? Hori bat, azkenean gaur guk irabazi dugu ja, partidu hau galdu da irabazi, berdin du, orduan eurek ere hori jakitea frontoi osoa dago euren alde oso harro, benetan harrotasun pilo bat, eta hori, partidu hau galdu irabazi guk irabazi dugu ja, berazia aurrengoetan ere beste aukera batzu ditugun eta aurrera jarraitzen dugun. Hala bedi, eskerrik asko gozatu Iar, Gabon. Iar Tarakistain. Euskadiko selekzioarekin aritu da, aurre hautatuen artean zegoen. Oso ondo! Eta selekzioaren kamisetarekin. Bai, eta nintzako, esan aukera txarra, frontoi honen ezaugarrizia etxik. Bera, aurrelari jotzaile da maila honetan, berak inderra asko dauke, sakatzaile ona beba da, eta bueno, nik pestot frontoi honetan berak min asko inalbala, saki oso ondo ateten dago, aurkari xaiken du, datzelari xan pelotie aire sartu ezkero, bera agintzerak pasau, eta hortik, nik pestot min asko inalban aurrelari bazala, baina, bueno, hautatzaileek ez dago aukeratu, beran arrazoik eguko etxu, eta, bueno, hautatuekin, euneko eunera, ez? Ondo, segi! Eskuinez, Arai Lejardi. Ba, Maia! Berriz ere, eskuinez. Aire, aire! Erkilarria eta pasa. Zeinen ondo. Bai, behin da berriz, Araigor min asko itzen dau, eta Elaiak aire sartzi lortzen ez badau, Maiak edo oso atzien egon bidau zain, edo lan oso txarra gelditzakoz. Hor ikusi dugu Araik egin duen zehar begirada. Oso ongi ikusi du aurkarien kokapena zeintzen, eta horren araberako pilotaka da. Ezin egokiago jotu. 5 egindako ditu. Atzelari Markinarrak. Maia! Hemen pilota garbia zuen, baina Uztaiaio eta kanporazko bidea hartu du 11-6. Bai, eta pizkanaka zeta apurtzen, utzitxu inda pizkat giru, Elaiak hor biru tanto honetxu, eta hor lortu dabe hori baretzie Erikak eta Araik, eta partidu euren terrenora erutia.
Bikain, Maia. Bikain, benetan bikain. Haze errebeskada jo duen. Luzatu eta ezker horman. Hori da beran ezaguarri nauzitzen ari momentuen, eta gero oso ondo indau kasu honetan, ez? Hortik eziban Arai buruz gain pasau, bueno, 10 kuadruen ezker horman pelota gatsa ipinotze, Araik askotan pelota horrek sartu behitxutxu, baina, bueno, bintzet forzau, ez? Pelota gatsa bat sartza, eta kasu honetan tantu lortu dago. Maia, prest! Aire! Mucho! Hartu egin da Elaia, atzera. Aire! Elaia, segi! Aire! Errebeskada ederra hori ere. Maia, atenta! Sartu eta eutsi Araik. Erori egin da aurreko horman. Eta biak jokoz kanpo utzi ditu pilotaka da horrek. Bai, hor Araik errebesez askotan lortzen dago hori. Pentsau nahi hodia, nahi txeitzen da, bela, ze altura asko mototze, baina inder gitxi pelota horri. Orduan, pelotiek eskapada punto bat daukenien, lurrera, oza, jauzitzen da, pikaute jauzten da, eta holan lortzen dago aurrelari aire sartzia. 12 Espainia aurretik. Venga, hause, venga, ba! Ba, Elaia, segi! Oso erraz irabazi dute Aire! lehenbiziko jokoa. Bigarren honetan 4 eta 3 aurretik izan dira. Bana, bana! Elaia eta Maia, baina atzera Erikak eta tanto. Ez du barkatu. Atainek, begira. Erraz heldu. Eta eskuinez galanta eman. Bai, eta on ja, seguramente Elaia eta Maiangan txipena etorriko da. Ja, itxe imposible ikusiko da, eta honako tantuak ikusti erretzago izango da. Ondo kendua. Aire. Maia Goikoetxea. Oizno. Aurrean bote egin erazi. Venga! Ozondo! 10 eta 4 denetik, Maia. 12tik eskuinez Arai. Elaia txokora ez du engainatu, baina nahikoa izan da. Utxe egin du, orain honetan pilota garbian utxe egin du. Bai, hor, Erika. Elaiai lehen komentauten puntutxu faltako, ez? Gelditxu eta begitxu. Erika zuzenien joako enguen barrure eta beran mustorren aurrien egon da. Ezker hor mikutute bakarrik tanto izango zen pelota hori, Peskalan betanto izan da, Erikak utzi nabelako, baina horrek detaileek pulitzen boitxu, nik ez dut hor aurrelari oso on bat daukegule. Beñat. Oinetakoen lokarria eskatu zaio, eta epaileari eskatu dio lot diezaion. Beste bat eskatzen dute. Ba, Maia, Ea, tantoz tanto aldeak murriztea lortzen duten lehen da bizi. Ana! Ozondo, luzetu hori! Beu! Arai, Ana! huts, garbia orain. Maia, Maia! Berriatuko atzelari gazteak. Venga, beste pare bat, Maia, ziniztu, Eta Erikaren azken sakea. Joko honetako azkena seguru. Venga! Eta partidako azkena ere. Seguru xamar. Txalo artean atera du azkena Atainek. Venga! Beu! Ana! Venga, beste bat! Ederra. Ederra benetan Maia. Bai, hori da pelotia azten du. Mutietan behazko ez dugu ikusten 10etik rebotera botaten alako erretz. Bada hor gatza, bada ala, eira. Ja, doktore gainera. Eskuin besoarekin lagunduz. Ikaina benetan. Bederatzien jagia.
Luze. Eraman. Sartu eta atzeratu. Erikak, eraman Maiak, Erika Bila. Moztu. Elaiari ies egin dio. 15. tantoa, 2 joko eta huts nagusitu da Espainia Nazioen Ligan. Euskadiren aurkako emakumezkoen finalean. Txapeldun Espainia beraz. Erika Mugartegi eta Arai Lejardi. Eta txapeldun orde geratu dira Euskadiren izenean jokatu duten bi berriatuarrak. Elaia Goienola eta Maia Goikoetxea. Irabazleak Olatzekin. Bai, hementxe ditut txapeldunak, Erika eta Arai zorionak. Eskerrik asko. Arai, komentatzen genuen ez da lehen jokoa maieran nagusi izan zaretela. Bigarrenaren hasieran eurek gora etorri dira apur bat, baina ez duzu arazorik izan 15. heltzeko. Bueno, bai, lehenengokun ondo biliga, gero eurek konfistantza gehiago hartuko ben, hobete bilidi dagu txartotxua, baina bueno, amaieran atzabe buelti motil lortugu. Erika, favorito zineten txapelketa hasieran, erakutsi duzu zergaitik zineten eta irabazita zoazte etxera. Bai, bueno, hori jentik ipinizkun papela da, baina gu ez gaitorri konfisaute, atzenin eurepe ondo jokatzen dabe, jokatu miot nire bazteko da, lortugu. Nola sentitu zarete txapelketan, Arai, irabazita zoazte, baina bueno, joko aldetik eta nola sentitu zarete? Pozik. Azkenin txapelketa hona igu eta emaitzona lortugu da oso pozik. Zure valorazioa, Erika? Bai, ondo, atzenia infronto handixe izen da, kostautea apur bat, baina pozik. Bueno, orain gozatzera, zorionak bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nazioen Liga irabazi dute emakumeetan. Erika Mugartegik eta Arai Lejardik behondaiela zorionak. Erikak 11 egin eta 2 galdu. Elaiak 5 egin eta 7 galdu. Arai berriz eginak 6 izan ditu galdutako bakarra. Maia Goikoetxeak eginak 5, galduak 6. 218 pilotaka da, lehengoan elkarren arteko partidan ere antzeko kopurua izan zen 200-etik gora, ez askoz gehiago. Pilotakadari gehien, Arai Lejardik berak, 67 gutxien, Elaia Goienolak 54. Eta partidaren iraupena 42 minutu pasatxo. 2 joko eta huts nagusitu dira, lehengoan bezala. Lehenbiziko oso erraz bigarrenean hasiera meintzat eutsi diete, gerora berriz ere nagusi. Espainia eta lehendabiziko final honen ondoren bigarrena geratzen zaigu eta bigarren honetan jokatuko dutenen aurkezpenari ekitera doaz. Frantziko Bikotie. Hor dator. Lapurditik, Lapurdiko itxasbazterretik, Etariatik dator. Ludovic Laduch. Atzo jokatutako finalerdi gogorrean 2 joko eta huts menderatu zituen Baskerekin Estatuatuarrak. Johan eta Gorka, baina 2 jokoak ere oso landuak eta estuak izan ziren. 15 eta 13 biak. Atzelaria ez da urrunekoa, Bidartarra. Errebesista indartsua. Uste izatekoa da gehiagotan nagusituko dela. Aukerak eukibin nahi badabez piko dau. Eta Euskadiren izenean kamiseta dotori hori soinean dutelarik. Aritz Erkiaga Ispastertarra egungo izar nagusia. Atzo ez zuen hainbesteko distilarik izan lehenbiziko jokoan bereziki.
pilotarekin ez zuela asmatu eta autokritiko xamar. Eta atzelaria berriz. Beno, Laurak itsasbazterrekoak. Bai, hoxe. Gipuzkoako itsasbazterretik, Zumaiatik datorkigu Imanol López handia. Mutilez eta pilotari zaundia. Urte asko gorengo mailan 41 ditu. Eta oraindik hor segitzen du, pentsa Euskadiko selekzioan atzelari hautatua bera izan da. Hauesek beraz, gaur indarrak neurtuko dituzten bibikoteak. Txarte, bikote, epaile nafarrak jaurtiko du txapa airera, baina orain ez, geroxeago jaurtiko du. Orain berotzen hasiko dira, guk iragarkientzat etenaldi bat egingo dugu. Etenaldiaren ondoren lehen partidako lehen finaleko galtzaileak harrapatuko ditugu, Elaia eta Amaia. Eta ondoren hasi eta buka ikusi ahal izango duzue gizonezkoen finala. Euskadi eta Frantzia nor baino nor gehiago.
Euskadi eta Frantzia izango ditugu nazioen ligaren gizonezkoen finalean Gernika Lumon Euskadiko selekzioaren estreineko lehiaketa ofizialean eta amaitu berri den finalaren irabazleak harrapatu ditugu, finala amaitu berritan, Erika Mugartegi eta Arai Lejardi, eta finala galdu berri dutenak ditu orain ondoan Olatz Oruriak. Elaia eta Maia. Bai, hementxe dauzkat aldamenean, Gabon bikote. Gabon. Bueno, genekien zaila izango zela, ez da posible izan, baina, zerekin gelditzen zarete? Bueno, ni pentsat esperientziaz gatu parie, Euskal Selekzioan debutaz, ez lako aztipazagoan, partidupe, ez da behurten hain txarto, ni pentsat gaur guztobra jokatu haule guaztenin baino, eta, hoxe, ondo, pozik. Maia, zer falta izan zaizue gaur bigarren setean asko hobeto aritu zarete, ze falta izan da garaipena gertuago eukitzeko? Hasiera nerviosa zia, eta orduan, onxe izena gure klabi edo, baina gero ja bigarrenik sartu indarraz, ja nervixo bari eta ja bigarrenin asko zobeto. Elaia, komentatzen genuen gaur, amorroarekin baina asteazkenean baino gustora gozoaztela etxera. Bai, nik pentsat asteazkenin txartua junzie gauzak, ez tozkile urten oso ondo, baina ni gaur pentsat lortu haule gure joku erakusti, nahi eta ez garin izen eure baino geisha, lehengo zeta harin junda, baina bigarren nik pentsat gerri emo haule, eurei bekostagoakoela irabazti orduan horretxaz gatzea. Ez dakit, suposatzen dut orain penarekin zaudetela galtzeagarrin, baina denborarekin konturatuko zarete, Euskal Selekzioaren lehenengo ordezkariak izan zaretela, eta hori suposatzen dut batek beti gordetzen duela barruan, ez da? Hoi momentun, ez dago penaik, emon gau geure maili, ondo jolastu hau bigarrenin, da posiga ia hoi mutiek zeitzen daben, irabazten badabe, gutzarte asko zobetu. Elaia? Bueno, Maiak zaten mogun peni, guztaukakun geuri betxapela lortzi, baina gu gustora gaindeko lanaz, jokatuteko partidukin guk, Elena da Maia jokatuen partiduaz, eta mutiek eitzen da bizen txapelketia, zordun gu oso pozigo ez etxera. Osondo horrekin gelditzen gara, disfrutatu merezi dutu eta zorionak egindako txapelketaren gatik. Eskerrik asko, Gabon. Ekitaldi historiko batean parte hartzeko aukera izan dute, finalean sartu dira, eta hor geratuko da hori. Ahaztuko etzaien eguna, ahaztuko etzaien txapelketa. Eta hemen gizonezkoetan jokatuko duten lau pilotariak, 37 urte ditu, Ispasterko Aztiak, Aritz Erkiagak. Gaur egungo izar nagusia, zestan. Imano López, Zumaiarra, 41 urte. Ia 2 metroko mutila. Aurkariak. Baiona ageri da hor. Baina Getari hartzat dugu Ludovik Ladutz, 31 urte ditu Ludok. Eta bidartetik etorria Tibo Baske, 28 urte. Eta, sasoi beteko mutilak dira. Urdinak, mutil indartsuak, ahalez iristen direnak, hankaz harinak, ez daukate Erkiagaren eta Lopezen esperientziarik, ez da haien garaipen zerrendarik ere, baina maila handia bai, eta edozein estutzeko gaitasuna. Bai, eta euren maila teknikue igual ez daukie, baina, gaztetasun horrek eta fizikuek emototzen puntu horrekin nipestot partidue asko pentsau baino parekatu haue dauela, eta lehen atarikuen ezagoten moduen Aritz pizkat jokoz kanpo lageti lortzen badabe, eta Imanoli jokue kargau nipestot eurentzako albiste hona izen aldala, eta esan dolden be, deskuido santuen hirugarren set batera heltzen badie, bita utzi irazteko aukerie badaukie, baina hori gatxau ikustot. Baina hirugarren set batera heltzi lortuko bale be, 10 tantora izeti set horrek nipestot bikote frantzesai mesede asko itotzela.
neguko lehiaketan eta hirugarren setik behar izaten denean bostera izaten da, hemen berriz, lehenbiziko biak 15era, hirugarren hori 10era da, 5 tanto gehiago dira. Gitxi emoten dabe, baina asko dira. Gutxi ematen dute, baina ordurako ja lan asko eginda izaten dira, veteranoak dira. Erkiaga eta López part jokatu dute. Finalerdia gauerdian amaitu da beren partida eta saiatuko dira 2 eta gutxi irabazten. Baina erraza ez da izango eta nik uste adituek ere oro bat horixe darabiltela ahotan kontuz favorito bai, baina ez da edozein moduzko bikotea Lapurtarrek osatzen dutena. Ez, nik ez dute aurkari oso serisuek diela. Bikote moduen ondo funtzionetan da benak, oso ondo eruten die bai kantxa barruen, bai kantxatik kanpo eta horrek asko laguntzen dago eta atzo aipatu neban. Danoi guztetako gure selezioa jokatzie, baina honek kamiseta urdine jazten da benien, Frantzin alde jokatzen da benien, beste punto bat emoten da, honek asko bizi dabe hori eta atzo ikusi genuen, zelan ospatze bezan tantuek, eta nik ez dauke zalantzaik gaur euneko emongo dabela, eta seguramente gerra asko emongo dabela, eta segaitxik ez, irabazteko borrokan emongo dira. Eta bai, atzo bertan, Ladutxek esan zuen, arrotasunez daramatela kamiseta hori, eta ez daukate gatazka identitariorik. Eta ikusteko izango da bestalde batek baino gehiagok galde egin diguzue barandikak eta ez aldute Espainiarekin jokatzeko aukerarik izan, bai aukera izan dute, proposatu diete, ez ezkoa eman dute. Orain arte Euskadirekin jokatzeko aukerarik ez dute izan eta Espainiaren izenean jokatu izan dute, baina Euskadirekin jokatzeko aukera etorri zaienean Euskadiko selekzioan lekurik ez zeukatela jakinarren ere, barandikak eta beste zenbaitek, ez jokatzea erabaki dute, eta Espainiaren izenean jokatu dutenak, bakizue zein izan diren, Erik Mendizabal eta Gorka Mugartegi oso bikote ona osatu dute gainera. Estatu Batuen kontra irabazterik ez zuten izan, eta horren ondorioz Euskadiren aurka jokatu behar izan dute finalerdia part. Irabazi ez, baina estutu bai, eta batez ere lehendabiziko jokoan eta kontu argirik etzen ikusten, Bai, nik ez dut Espainiko selezioen etorri diela pelotarisek, pixkat euren burue errebendiketin nahi benak, ez? Azkenien Erikek berak eukiban aukerie oindala 2 urteko Winterrien jokatuan, ez beran maiaik honen amon, baina pixkat fokotik kanpo daula esan genke, atain bera ez da aukeraik euki oin arte, bailo igez, Cosme eta bailo bisek igez ordezko gozien, baina ez dutzie bola larregirik emon, da eurek erabaki hori hartu dabe ez, Espainiako selezioa etorteko aukeri euki dabe, euren maile erakustie zan euren helburu printzipala hemen, ni pestot, txapelketa oso txukune jokatu dabela, akordagoen biga, ligazkan Estatu Batuen kontra 10 eta 9 galdu dela 3. setien, tanto horrek asko aldatu alban, parte hori irabazi baben, beste final bat kontetan egongo ginen hemen, baina nik ez dut euren helburu zentzu horretan bete dabela, erakutsi dabe maila ona daukela, eta etorkizunera begire aten bat zabaltzi lortu badabe, euretzako mesede. Horrelexe kontuak, final honen atarian. Finalerdietako gurutzaketak. Estatu Batuak, Frantzia, eta Frantzia nagusitu da 15 eta 13 eta 15 eta 13, Biloko eta huts. Euskadik berriz Espainia, 15 eta 11 eta 15 eta 9 menderatu du. Beraz finalean, Erkiaga eta López eta Ladutx eta Baske. Aurkezpena lehen egin dute.
Orain txapa jaurti beharra daukate. Eres el último. Lehen biziko sakea nork aterako duen jakiteko. Ordoaz. Dira. Kantxaratzen finalaldi honeri hasiari emango girotu daigun horren armaiak bete. Epaileek Emanuel Martínez, Carlos Etxarte eta Leñan Marko Erkia. Aritz Erkia da Imanol López. Larus eta Baske, aurre eta zuen txaloak. Zaleak agurtu dituzte. Eta Etxarte epaile nafarrak jaurtiko du txapa. Txintxe airean, sakea gorri. Erkiagaren eta Lopezen gerrikoaren kolorea da hori, kamisetarena berdea badare. Eta Aritzek atzo esan zigun, pilota aukeratzeko garaian naiz oso fin ibili, hanka sartu dut. Gaurko buelta batzuk eman izango dizkio kontu horri. Ba, bueno, nik pestot batez be etxakola gustau eta lehen nesken partiduen aipatuot. Pelota batzuk eskapada punto bat hartzen dabe, eta hori txakon gustau, ez? Azten zorien gora bizela hori komentauan. Eta pestot etxakuela komeni eurei pelotare alik eta naturalena komeniakue, peloti zuzen etorti eta ziurgabetasunik ez eukitxe, ez? Baskek eta Ladutxek peloti oso gogor joten dabe, eta zentzu horretan eskapada duen pelota batek minazko einaldotze. Ez dakit gaur zaskitzen ze pelota daukien, seguru hori bilatzen aleinduko dira. Marko Erkiaga epaileak du saskia. Eta pilota denak banan probatzen diardu Aritzek. Bikote veteranoa, esperientzia handikoa. Tentsio handiko partida asko jokatutakoa, elkarren kontra jokatutako buruz-buruko finalak ere bai dituzte. Baina bart gaueko hori berria zen eta nabaritu zitzaien tentsio. Bai, eta ni pestot gaur bertan barrutik eukiko da bela pizkat, ez? Azkenien esan dugu, hau ohore handi bat da, baina responsabilidade bat bai euren partetik. Honako aukerak hemendik aurrera bestitzu larregi eukiko eta hau aprobetxetik nahiko dabe, bai ala bai. Hasi da partida, jaun Andreo. Jotaka da pana badute, dagoeneko Baskeren bigarrena. Aire! Oi! Ondo Ladutx. Barrura Erkiagak indarrean aurreratu eta ara! Kanpoan izan da. Ludo ez da hartu, baina txartzat eman dute. Ludo ez da hartu oraindik. Bai, ez. Ea, hemen ikusteri daukagun. Orain harrituta dago. Ea. El bote está grande. Hor barruan dela ematen du, ala? Ez dakit, nik pestot oso urrunekoa da. Nik pestot hor boti ez dela ikusten. Emote ban kanpora zoela, baina gero egizea botia oso altu emonda bela. Hemen kontrakantxi egurre da, eta egurrien ez da bote handisegirik emoten, eta egizea botie handixe emonda bela, baina hor ez dugu irudi argirik euki. Harrituta geratu da Ludo, neuri ere barruan begitan du zait, baina auskalo. Dabe, zanbia, epaile oso ondo kokautu gondala, eta zuzen ikuste bala. Eta hemen, askotan, belarrizaz be pitau alda, segurrek zaratia atuten dau. Azan zizugarria dago, eta hundia, orain jokatzen ari direlarik. Nahiko isilik alere jendea, baina 2000 lagun. Askotan ez da erraza izaten txapa hotxak eta entzutea. Ez da gero Xabier detaile bat, lehenengo tantu izen da, eta Ladutxek jokaldi zein dau. Hori esatera nindoan, epailearen erabakiak ustekabean harrapatu gehituenean. Lehengo atzo. Zeto zuen, jokaldi bat bete. Jokaldi bat bera ez zuen egin joko osoan, eta hemen lehenbiziko aukeren jokaldia egin du. Alegia aldaketa, taktika aldaketa nabarian. Bai, edo igual ez da egongo bero taktika aldaketik, baina pintzet, Aritzi zalantza hori sortu arazi nahi izango ez. Etorriko zin pentsaute Aritzek pentsauko gabela ez da bela rematera joko, eta hori buruen sartu nahi izen gotzen igual. Hemen ere sartzea erabaki du
Getariarrak ies egin dio pilotak. Indarrean erreboteatutakoa zen, etzen erraza. Ezker Orman gainera. 2 eta huts. Erkiaga. Aitzek barrura. Ludo, arazorik bat ere ez. Imanol. Aire, tara plaz, tranquil. Jok. Eutsi basket. Oi. Aire, aire. Ederra. Oh. Ondo basket. Maila hundiko finala dau, goza dezagun. Aire. Ikain basket, oso behartuta sartu da. Erkiaga saskimuturra zukitu besterik ez du egin. Frantziaren lehendabiziko tantoa. Bai, protokada ona bota dau, pasau hitze, baztertu be egin dau, altura txarrien gatuako aritzi, Imanolentzako bezan ona, ze horrek boti emongoan bixen bitxartien, eta gustot basken pelotakada ona izan da hori. Bidartarraren meritua izan da hori. Eta zer nolako pilota ateratzen duten, ustez motelagoa, baske ahalez nagusitu dadin, ikusiko dugu. Ba, hain nipestot, ni bintzet euren hautatzaile banitzen, nik hori konbendatuko notzen, pelota ba juego jokatu, batez be, lehen ezauten haitxik ez, frantzintzako honek karrera luze bat izan bidau. Gero eta partidu gogorra guizen, gero eta luzia guizen, eurentzako hobeto da. Imanoli jokue kargau, aritzi pelota motelaz be, jokue kentzeko zailtasun larregi leuke duki behar baskek, eta hortik bideratu partidua. Hemen ez da ikaragarria izan sakea, errematerako aukera garbia izan du aritzek, baina ez du piskaba gorputzera etorri zaio azken unean behar bada. Ez du saskian harrapatzerik izan. Ados jaun Andre Ogados, lehenbiziko berdintzea. Nazioen ligaren gizonezkoen finala jokoan. Luzegi. Ladutxek. Venga, bilatu ainaritz. Pasen bat, Aire. Oi. Encore. Bishop. Aire. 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 Ouais. Vas-y. Atzera. Cherche Aire, Thibaut, Baskek eskumaz, arazorik ez Lopezek. Go. Au. Aire. Aire. Hop! Urrutixe bargeratu zaio. Bai, da pizkak kontrapiera bai, barruretzoien, kantxi kubritzera, da ezin izen dau sartu aleu tantu amaitzeko aukera hona eukikoan. Pila doa ladu. Txokoan. Eta tanto. Ez dueltzerik izan Erkiagak. Iruna. Eta gaurko ladutxe hau ez da bartarratxekoa. Ez, gaurre. Honek erasora. Beldurri gabe jotzen du. Ondon Daritz.
Hau, venga. Miratu aire hor. Eta egindakoak baditu bi dagoeneko. Aire lasai. Hamba. Goi. Pumpagoran. Imanol López. Sendo. Alaritz. Pilota zaila, erreboterako eraman Aritzek. Doztu. Eta tanto, 4-3 aurretik Frantzia. Bai, eta barrido jokaldize eta tantu alde, ez dakite ze mentalia aldaketa da, baina bueno, nik ez dute ikusgarritasun geixa mototzela honek eta publikuek geixa gozatuko da holan. Miratu aire hor. Ordu aukera, ikain bukatua. Launa. Bai, esan zakerrezko erretza, emon da, alturan gaina salto inde sartu behar zen dago, eros ondo gatu dago eta jokuen Animari. zora harri laga. Begira. Dezente pasatutako pilota zuen, baina. Bai, salto eta dana pestotin da bela hori bitxen dute bitzez hartzeko eta... Bai. Aire eta la plaz. Miratu aire. Eskuinez indarrean. Barrura nahi zuen. Ezker horma ukitu duenean sekulako ziztuan irten da pilota hori zabalerantz. 5-4. Eta hori zan pizkal da dutxen keji, ez, berak, barrure argi eta garbi heldu ingo zan, baina angulu harrapau dau, eta suerte zein deko tantu haritzen dako. Errebeskada indartsua. Errebeteko zuloan Ezin Lópezek. Bosna eta gauzak estu dira hemen. 2 eta utzi irabazten hasi da Euskadi. Gero Pine Iruna, Launa eta Bosna une honetan. Bai, eta ni pestot partidu Antoniki hau izango gala. Kostetat ezin izti bikote batek partidu apurtuko da beniko lan nabarmen. Mai altuko bikote bidie, oso bikote zerituek eta ez dut erretzik usten bikote batek bestia holan nabarmen irabaztie. Aire! Aire agindu diola dutxek, izan du Tibo Baskek 6 eta 5 Euskadi aitzinetik. Bai, hori Manolek erresto hona gota da, batzeko hormatik nahiko urran euen Baske eta eskat bilurraz bepesto sartu ala hor, eskumie pizkat urrin eta ezin izen dauz hartu. Luze, baina barruan. Aire! Hoi! Airasai. Ote handi egin erazi, baina ondo Baske. Aire! Erki atera du. Txot, dale! Illa doa. Ezer askorik egin. Asiago egiteko pilota zuen. Bai, inderra bai emote, baina ezker hormara urratu bestain, eta hor, ezker hormara botatzen ezko zu Imanoli mina itxigatxa da. Errebeskada luzea Zumaiarrak. Aire! Barrura, Aritz, erki geratu du. Kanpora. Eta kanpora joan zaio, erra izan da, Bai, oso doktore gelditu du. Bai, gatxazan, ze oso behien hartu dau, baina ondo gelditzu da, gero ezin izaute frontizetik bajatu erain eta barruen boti emon.
indarrean egindako errematea izan da. Eta kanpoan bai. Bien, Lilo, bien. Bien. Caire. À deux. Avec moi. Ondo kendutako sakea. Allez. Allez. Laduch. Erki Imanol. Aire. Sinon. Oh. Aire. Txintxakaren bila asko behartu du, baina eraman Baskek. Barrura Erkiaga. Ormabikoa. Eta hor oso zabalean eta errebesez izan du pilota. Erkiagak erori egin zaio. 7-6. Bai, hor, Aritzek erasora jo dau, baina defensa ona topo du aurrien, eta gero Ladutxek erasora jo denin ez dago asmau, baina Aritzek ezin izan dago hori sartu baleu. Bipareta bota tanto amaitzeko aukera danak eukitxu, pena handizena. Zaleen intentsitatea, nola bizitzaten ari diren. Bai. Vamos, bat. Bilatu aire. Allez, à deux. Je te suis. Ouais, allez. Allez. Bi. Allez. Errebotazoa. Oso seguru. Bidartarra. Barrura. Heldu egin da horra ere Baske. Libre. Imanol. Allez. Voy. Bien parlé, tranquille. Allez. Bien tartera. Eta 8. tantoa Baske defentsan oso lan ona egiten ari da. Pilota zailak sartu eta oraingo berriz errebesez bien tartera indarra hundian. Zaio Erkiagari erreboteratzeko moduan etorri. Bai, karakteristika ezberdine daukiez, baina atzo Espainiako bikoteei buruzizan eban bardine dauke gaur Aritzek aurrien ez. Defentzarako oso bizkorrak diene aurkari bi, ez aurrien bakarrik, atzelari xebe bai. Baske kantxa asko kubritzen dau, eta txokora askotan Winterrien eta ikusiko Aritz txokuen tanto asko ditzen eta, baina gaur badaki Baske 8 kuadro arte bintzet, seguramente heldu ingoakola orduan, horrek lanak asko zailtzo itxu eta Aritzek horrek pizkate findu imiko dau, gaur tantu gitxin nahi gutxu. Bien. Libre. Voy. Lasai. Gas. Aire. Bien, Aritz. Ondo Aritz. Voy. Lasai. Pacific. López. Aire. Ladutx bederatzitik eskuinez, atzera. Libre. Kino. Allez. Ez du dantzi bonko, Ok. Baztertu. Ero bat baztertu zaio. Eta 7. tantoa Euskadirentzat, 7-8. Bai, eta garrantzitsu esan, ze okerrezpana 3-4 tanto jarraixen egin dabe bikote frantzesak, eta, bueno, pizkat ratxi emoztu eta zeure peloti berreskuratu. Ni bezot une importanti ezala, Aritz eta López entzat. Eta ikusle-entzuleen artean, Xabier Usabiaga, gure lankidea, Carmelo Ariz Navarreta, asegartzeko pilotari izana, eta Bizkaiko Pilota Federazioaren lehendakari ere izan zen. Oskar Lasa, emaztearekin, Erkudenekin, Etxarri Aranaztik. Gernikaraino etorririk. Eta beste hainbat eta hainbat ezagun ere izango dira, tartean
Rebote ingurua Baske, ondo. Bai! Bai! Arrura. Lasai, txiko, Baztertu garrido. Lasai esan dio Ladutxek, baina ezker horman sartutako pilota hau ere. Azken biak hortxe egin dituzte. Zortzina! Begira, zeharo gaiztotu zaio. Bai, horre pelota gainera askotan gatsa hauek izaten die, inderri barik datozelako, eta zain, baztertu, eta kostago itzen da pelota horrek sartzea. Okay. Vale, sin dos. Bi! Bien tartera bikain. Bigarren kuadroraino joan zen hemen. Aukera garbia eta Ganoraz egindako errematea. Ganoraz zentzuz eta egokitasunez. Bai, eta sorpresaz ja ez dugu izango, gaurko partiduen bintzet oso erasokor ikusten gabiz Ladutx, tantuek eitzen, eta nik ez dut pozgarritxea dela ikusgarritasun nahi begire. Hor duzue, Xabia galankidea. Bate, bilatu aire. Vamos. À deux. Je suis. Aire. Aire. Aire, da la place, ok? Ao. Eutsi Baskek. Va. López, ondo eskatu eta atzeratu. Ale! Gora! Ezker Horman. Arrastotik gora aldegin dio hor duzue. Bingen Zubiria, segurtasun sailburua. Hilo, bien. Encore à deux, hein? Bien. Wow. Eta zeta pixkanaka Xabier aurrera doie. Aurrera doa eta... 10 eta 8, bitantoko aldetxu ez da asko, baina atzo bertan ikusi den duzen bai Ludo, bai Tibo set estuek jokatzen, 13 eta 10 begaltzen juzien momentu baten, baina set estuetan ondo manejeten die erakutsi ben atzo, eta gaur momentuz bintzen sentsazio oso onak emoten, eta gerra asko emoten Aritz eta Lopezi. Aire! Voy! Aire! Atzondo, mozu. Atzera Ladutxek. Go! Aire! Baske. Aire, sale! Oso labur geratu zaio Ladutxe bila. Eta ia heldu da. Ertiaga, baina orain ere erabakitasun osoz joan da pilotaren bila, ez du ematen pilotari bera denik. Nik Barkanatxean ikusi dugu pilotari. Ia pentsagot ez dela helduko Ludo. Aritzek reboti suave, ez dakit nun hartu da ben. Pater dizen, bi kuadruen hartu da, eta dizen frontizien bota dau. Oso pelota gatxazan, baina bai, ez duk izazune, oso ondo junda, zuzenien junda, junbidan moduen, erabakitasun osoz, eta gero ondo amaitxu dau, Aritz zuzenien junda bertara, baina ezin izen dauz hartu, eta Euskadik atxeen aldiz eskatu behar izen dauz, partidue momentu honetan asko zaildu jakue. Eta Fusto palista handia ere, hor txeda. Atzo ere hemen zen, eta gaur ere hemen da, bakizue. Palista profesionalak greban direla, eta ez dirudi. Berritasunik dagoenik, zori gaitzez. Eta gu Joni Barluzarekin gaude, Gabon Jon. Gaba, bai.
Bueno, gozatzen, zesta zale guztiak bezala. Bai, hori da, hemen jente pilo batu da, eta gozatzen partio honetaz. Zelan ikusten duzu Euskal selekzioa, Euskadiko selekzioa? Bueno, markagaiun ez da bizo hain ondo, baina, bueno, ni pentset dut kontrolpin daukiela, eta ia taten daben bigarren setien. Bai, ze askok favoritotzat jotzen zituzte, baina momentu zatzetik dira. Bai, baina, bueno, danok ezautuz Aritz eta Imanol, ez da, pelotari handi bi, esperientzia handikuk, eta naiz eta atzetik jun, hori kudeatzen badakixe ondo, eta ni pentset dut aurren gotziela eta ondo gainera. Nola bizi duzu Euskal selekzioaren ofizializazioa? Ba, postasun handiz, Moskun ez, Euskal selekzioa ofiziale itxi, gure herrixe representetako aukeri ukitxi, eta bueno, hori bat hemen partio hau ikusten egotin. Eskerrik asko Jon, gozatu, Gabon. Eskerrik asko. Aurre selekzioan zegoen Jon, azkenean hautatuen artean ez da izan baina, eta Espainiako selekzioaren deirik ez omen du izan. Harritu nahi horrek. Ez dakit, ni egizaten eguzu, ez da pelotarizekin berbai gen, nik ez dakit Espainiko aurreli Barruziari galdetu diot, eta hori erantzun dit, Barandikari ere galdetu diot, eta ez dakit zein galdetu zien, zein ez zelan ibili dien, egize da ni neube egonaz Euskadiko aurre selezioen, aurre selezio oso zabal bat izan, oindala denpori esan bizan baietz edo ez ez, eta bueno, sartu zinen momentuen, baina bestera juteko aukeraik ez eunken, eta bueno, denporaldetik bastante aurretik esan bizan da, claro, batzuk aukerak ikuste bezenak, egu lautu egin dabe, bueno, Euskal Selezioa zale egin got, da erokanpun gelditzu die, izelekin kasu ez, Barandika, Ibarruzea, edo beste batzuk. Errebote ingurutik, Baske. Alde politaren jabe dira une honetan. Bai, eta harritu Ibarruzeak esan dau, kontrolpien daukiela, nik ez dut kontrolpien daukienik, bestelan ezen markagailuen irutanto haitxik atzetezu. Konfiantza handia izango du. Erkiarekin eta Lopezekin, baina larri dabiltza. Lautantoren faltan iruren aldea, erreboterako pasatutako pilota eta ezik eraman. Eta une honetan irutantoren faltan lauren aldea Frantziak Euskadiren aurkako gizonezkoen finalean. Horatu emakumezkoena Espainiak irabazi duela 2 joko eta huts Euskadiren aurka, Mugartegi eta Lejardi txapeldun. Eta gizonezkoena Frantziaren alde jarria lehenbiziko jokoa meitzak garbi. Bai, zeta juna hor, Aritz, baldar xamar edo ez dakit, pizkal lotute egongo da seguru, atzo berak onartuan lehenengo setien egozala, eta gaur seguramente honek nerbizuek eurek onartu ben, ez dituela inoz bizi izen da gauza barri zela eurentzat, eta bueno, dana batute ez, atzoko partidue, markagailuen eratzetik zuizela, ikusteako beste batzutan kantxan erabiltzen daben solturi, momentuen ez daukela. Eta orain, sartzeko moduko sakea ikusi du, ez du asmatu Erkiagak. Eta 8-2 partziala, orain. Eta azken 5 segidan eginak. 8 joan dira, hor bolada batean, 2, 3, 4, 5, 6 eta 8 berdik eta asko izan dira, baina geroztik 5 tanto jarraian Frantziak. Ladutxen sakea. No! Aire! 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 Arruda ederki. Baina hor da Baske, Pumpagoran seguru. Pumpagoran Erkiaga ere hormabikoa, ez da askori zabaleratu. Harrapatu eta atzera Ladutxek, López. No! Lasai! Go! Luze. Hemen errematera menturatu da Getariarra, ez zaio nahi bezala irten. Erremate hori 3 galdutako ditu. Ladutxek eginak 5. Erkiaga berriz, eginak 4, galduak 2. Atzelarietan oso pilota gutxi galtzen ari dira atzelariak, bana galdu dute, Lópezek egindako bat du, Baskek 5 denak atzean.
Bila Ladutx. Ez da gara izeldu, baina hor da Baske. Eman dio, ondo López. Oso ondo ere. Erki Baske. Edarra. Mucho. Oien ondo. Oso ederra doa. Baske, zein Erkiaga, punpa oran, atzera, ez du pasatu Baske. Libre! López. Gaitxi, Mucho. eta lehenbizikoan, ederrak izan dira, bai Lópezen jokaldia eta bai Ladutxen erantzuna ere. Ñakoa, heldu egin da Aritz. Eta abiaduraz egindakoa. Baina tensio handian sumatzen dut Erkiak. Bai, ez da partido horretza berandako. Honek daukene simbolismo danetik aparte, bikote oso inkomodu da berantzako, kantxa asko kubritzen da bena, esan dut lehen be. Leku asko kubritzen da, leku asko mobitzen dana, eta beraik, batez be, fokotik ata itxotzena, erapazetako errestasuna duki eta hemen. Nik ez tanto ondo torrikoakola ikusi dugu pelota gatxak sartzen behatzean Marko Adruen Imanoli laguntzen, eta gero Ladutxen ekibokazioa hotz ondo aprobetxau dau, salie begora torri die, eta bueno, inflexio puntu bat egon alda partidu honetan, tanto hemendik aurrera. David Minbiel. Eta Baske aldageletara sartu da, Frantziarra ikusi dugu hor. Nor sartu da aldageletara? Baske. Baske, bai. Ladutx ere orain barrura doa, baina serio zuzenan aldageletara joaten ikusi dugu Baske, ea ez den ez. Arazo fisikoren batekin edo? Nien azo hartu, ez dakit. Neuk ere ez dut. Zerte igarririk ikusi, Erik Irastortza. Baionesa. Atzelari ikaragarria izana. Hemen datoz, ez daukera negozak. Ez, hauek. Ez daukate itxura txar. Aurten gona dute. J'ai voulu couper pour cette ambiance. On est très bien, on est très bien. Besterik gabe etenaldia eskatu izango dut. 10-13. Gitantutxo egin dituzte orain. Erkiagak eta Lópezek. Ea, lehen da biziko joko hau irabazterik daukaten. Allez Thibaut. Qué ona. Ahí al vaso. ¡Hoy! Bien. ¡Aire, Lasai! ¡No! ¡Acá! ¡Aire! López Erki, punpa oran. ¡Aire! Ladutxek hor ez du behar bezala saskian errenditzerik izan, oso zabaletik bildutako pilota zen. Labur xamarren eskuteza ion geratu. Ni pestot dudau indabela, eskumaz edo errebezez ipini. Eta azkenean gorputzera belaunek etorri zaio. Hori da, pizkate erdibidien gatuako eta ezin izan dut hartu horre haitxik. Ez da berak itxin dago eskuaz, egara ningo bale ulez pelotiek. 11-13. ¿Qué? Da, place, tranquilo. Bishop. ¡Aire, Chibo, aire! ¡Mucho! Rebote ingurutik, Baske, ondo. López. Sino. Bien, Thibaut. Salarit. Sale. Indarrean. Erra izan da, sekulako indarrean egindako errebote.
bikotea aurrean jakia egin araziz. 12-13, beno, oso zailarria izan dute lehenbiziko joko hau. 8 joan eta gero 13 aurreratu da Frantzia. Baina erreakzio polita izaten ari da orain Erkiaga Lopez bikotea Euskadi. Bai, eta sendotasun handiz erakusten onda bikote frantzesa, baina azkenengo tantotan aukera asko emoten. Ikusi gulen ladutxek anaurrien erregalau da bena, gero aurreko pelotan bera ez da ipini ondo, pelota nahiko errez bat galdu dau, oin be Baskek errebote oso luze bat emotzea aritzi oso ondo aprobetxau da bena. Oin arte emoten egon estizen aukerak emoten da biz, eta ointxe da puri zen. Ladutx! Erkiagak barrura nahi zuen. Ladutxi eskura etorri zaio eta zer nahi egiteko aukera garbia zuen. Ez du bat ere asmatu. Ados, Jaun Andreo, gados! Eta esan dutena, eurek dabiz azkeneko tanto galtzen, hau tanto egin deukidau edo, bueno, mintzet txapagainekuaz tanto amaitzeko aukera oso argitxe eukidau, eta etxako txapara o txapatik urran jun. Lurrera joan zaioia. Txapiek dauken altura erdire edo gunda gitxi gora beratu duen, oso txapagaineko txarra izan da. Txapapeko izan da. 13, 5 tanto segidan orain Erkiagak eta Lopezek. Atzera Ladutxek, errebote luzea. Barrura, berriz ere aurrean bote egin arazi, eta berriz ere tanto 14-13. Aurrekoaren abiadurarik etzera Manonek eta jarrita zegoela ematen zuen, baina sekula ez dira errazak. Ez, eta leko txarrien gatuako hor, altura oso txarrien gatuako, eta puntatik barik guantetik urraua sartu dago eta horregaitxik eskapagako pelota hori, Baskei. Amalau eta 13, Erkiaga eta Lopez aurretik. Entzun txalo zaparra dau. Ondo kendua. Lopez eskuinez. Aire, lasai, libre! Timo! Aire, albazu! Aire! Ondo Erkiaga. Hanko, ipo! Errebotea dutxentzat. Kanpora. Eta kanpora joan zaio. Lehen da biziko jokoa Euskadik irabazi du larri bilita. Baina garaiz erreakzionatut Erkiagak eta Lopezek elkarrekin solasean hemen. Ispastertarra eta Zumaiarra. Beno, ea ze irakurketa egiten duen aurrelariak. Aritz hori da hori partida iraultzea. Bai, bueno, finaler zitamos, da. Eskate ritmo ezin hartute, konturatu naz zakin dagotela paiu. Pelota biziaz nabil, eta motxata eten ibilinaz. Eta ja bigarren zatizen ikusi dute luzea eta bine bala, eta horrek emandozkuz maitza honak. Horregon liteke gakoa bigarrenean garaipen eskuratzeko. Noski baiet, gehuot, bizkate ez dominetan, baina bueno, behitzate kontrol bien, ez da? Eta ni pentsa dute bigarren zeta behortik ongo dela. Eskerrik asko, sorte hon. Beno, bigarren seterako irakurketa hori, sakeak hasieran atera ditudan bezain labur ez ditut atera behar. Beno, lasaitu bat hartu dugu. Bai, gainera, albiste txarra bikoitza zala zeta ugaldu izen bazan. Lehen esaten ibilina zena etxik ez, nintzako 3. set bat oso frantzesen aldeko izango zen, eta lehenengo zeta ugaldu ezkero, behartut eza 3. setera putera irabazi nahi bozu. Orduan, zentzu horretan, bai, lasaitu handixe. Eta gero, egixe da, frantzesak nagusi izen diela, baina ez dakit nik erdera esaten dugu miedoa ganar oseuki daben, oso zeta amaira txarra jokatu dabe, ez dakit amairu eta 10 behintzet, amairu eta 9 irabazten joan badie. Amairu eta 8 irabazten joan die, eta bata bestean atzetik egindeko paio edo erabaki txarrekin, zeta galdu dabe, eta bueno, oine, haber Euskadiko selezinoko kidiek, bai Aritz, bai Imanol, atzo semifinaletan ikusi gendu moduen, lehenengo zeta irabazitxe, pixkat gora torten dien, lasaitu hori hartzen daben, pixkat
hankak ez soltau eta bigarren setien hobeto jokatzen ikustu zen. Sakea Ladutxek aterako du orain, lehenbiziko... Eta gaur pelota barrixatako dabe. Bai, orain pilota berria aterako dute bai. Atzo erabat tematuta aritu ziren. Partida hasieran motelarekin hain garbi nagusitu eta gero berririk ez zutela ateratzen, eta orain berria aterako dute. Baskeren errebesa nagusitu dadin. Imanol López behartzeko asmotan. Aritz Erkiaga jokoz kanpo uzten saiatu. Eta Ladutxek bukatzen asmatu. Allez, c'est maintenant faut qu'on s'accroche, Thibaut, allez. Erreskada. Oso López ere. Eta Ladutxek pilota garria galdu du eta hemen protestan Baske, ez dakit zer duen. Lópezi bote egin diola edo zer esaten ari ote. Ez dakit eskatzen da bian. Bueno, hemen ez dago berrikuspenik. Aurreko epaiai raketi altzau da bela esaten dabil. Hor ez da ikusten ies egin dionik uztaia jo eta barrurako bidea hartu du pilota horrek ikusten dudanez. Ez da ikusten behintzat. Bat eta huts. Euskadi aurretik bigarren joko honetan ere. Luzegi. Pasa askorik ez dute egin, hemen pasa mugarik ez dago. Nahi beste egin daitezke, baldin eta ez badira bisegidan egiten. Baina hau hirugarrena izan du. Erkiagak bi ditu Ladutxek. Ezker hormatik garbi xamar irten zaio, baina ezin izan du Imanolek. Bi galdutako besterik ez Zumaiarrak, oso seguru jokatzen ari da. Bai, ni bestot hori pelota erreza zala berandako, baina bueno, hemen dano joto uzpaluek eta Imanolek berape bai. No! Aire! Jale! Eraman Erkiagak, bila Ladutx. Txokoan zoragarri utzia. Ongi orain ere getariarra. Bi eta bat aurretik Frantzia. Si el juez levanta, normalmente si el juez levanta, el tanto se termina. Sí, pero normalmente si el juez levanta, aurreko epaileak jaso egin duela. Si el juez levanta el tanto es repetido, esan dau. Es que solo yo lo vi levantar a Sares. ¿ha ido bien? Ez dakit nik ez dut hori ulertu. Ez dakit izan, mugaz bestalde arauek batzuk diferentiek eukitzu ez, eta hemen eukitzen dugu dudak gaizki ulertuek aurten Winterrien bertan. Sorozabala naizak sarien ikutu ala eta eskatzen eta biltzen da. Han sari eskatzi libre da, hemen eskoaz ezin dekutu, bueno, arau ezberdin batzuk badaz, baina nik juezak altzeten badau buelta dala esatia, buelta galtzeten badau falta da, edo ez da falta. Baina buelta, nik ez dut inun ikusten. Aire! Aire! Eta epaile nagusia erdikoa da. Bai, hori da. Aurrekoek galtzeten badau, erdikoek galtzetan ez badau, zuk tantuek jokatzen jarraitu duzu. Dotore hemen Erkiaga, lasterkaldi luzea egin du, eta harina Baskek. Ez da aski izan, Pina Erkiagak egin duen 8. galduak biditu Ladutxek.
6 egindako eta beste 6 galdutako. Sake luzea. Eta ona. Eta Baskek ezin. Hiru eta bi. Ona. Hau errepika da. Bai, leku ezobra neuki dago hor. Errebotea ez zuen urruti, baina lekua izan du pilota hori sartzeko. Hemen sartu da. Ladu. Ondo Lopez. Zera Baskek. Bikain Lopez. No. Tranquil. Salarit! Bi! Txokoan Dotoren. Oso ongi Laduts. Bai, eta guzurre emoten dau, bikote hau aurreko zeteko amaierako bikote pardine dela. Hoi momentuen partiduen, 3 bertzino ikusi guz. Lehengue oso bikote zerizue, 8 eta 13 arte, 8 eta 13 urtatik zeta amaiera arte, ez dakin izer pasagaukuen, blokeau indie, oso txarto jokatu dabe, eta oin zeta zira honetan parrido, ez dakit, zeta amaieria ingertu ikustiek edo eragindotzen hori, baina nabarmen aldatu dauren jokue, 3 fase horretan. Reseteatzea garrantzitsua da. Bai, eurentzako oinilo bizi da, ez eta bai alabai irabazi bidabe, eta hasieratik ondo bideratzen badabe eurentzatu beto. Lopez, eskuinez 8 terdi bederatzirik. Ondo Baske. Libre! Bikain Imanol. Aire! Gol! Aire! Zino! Aurrean bote egin erazi, Pumpagoran Laduts. Aire! Lasai. Libre! Zino, aire! Barrura. Libre! Zuzibi! Bue! Aranko, tranquilo, ba. Salarit! Lasai! Errebotea. Yeah! Ondo Baske ere. Behartuta, baina ondo moldatu da. Imanol. Arrotu, atzeratu. Laduts. Zabaletik Imanolen Ormabikoa ikuskarria! Zer izan dau jaun Andreo! Lehen da biziko aldiz menturatu da errematera. Zumaia Ramono aurrez jetxitakoren bat izan du bakarren bat. Eta hemen begira zabaletik ikusi du barruan harrapatuta zeukala Laduts eta zoragarria, Bai, berakor askotan bota du jokaldi hori ez, pizkat albotik, eskapada puntu batekin frontizetik ondo zabaltzeko peloti eta oso ondo neurtute. Igual nire gustorako lartxua arrizgaute du bai, baina asko arriskatu du bai. Baina bai, ondo urte dute eta bueno hori ez, ikusi gu, bero publikoai be gora torri eraitzen, bera be partidun sartu daula erakusten eta bueno, tanto oso garrantzitsu euretzako. Momentura, Bate aritz. Laugarren pasa izan du hori. Arkiagak. Yeah. Ale! Eraman. Bi. Ormabikoa. Burua saldu du. Eta aritzen txitxaka. 5 eta 3. Lehen Lopezek Ormabikoa. Matematikoa.
Baskerenak ez dualako doitasunik izan. Ez, eta gainera ikusin da, botata zoiela eta aritz jasainuki hau. Aritz! Sartu! Tino! Oso behar jotuz. Ai! Aritzek saskimuturra zukitutako pilota kontrolik gabe zijoan. Baske jodu baina ez du deus. Ez, hor, garrazio hori nabenien. Ja, pentsago eta ondora. Eizea lurrien Justuarena gehiago izan da, ez da? Ba, ni bestot lurrea bota dela bazkoan, eizea hankie lurrien harrapautzean, ni bestot biki aldien emon izango zela, okelatan harrapau batze, ba, bueno, bai, oin beruen eutzikotze, gero hotzetan eta seguramente igerrikotze, biserreta, baina, bueno, oin momentuen ez dut uste arazo larri dut da benik. Hor duzuek egunaren atzealdean edo ikiaren korrenean. Izterrien igual. Ez du ezer. Eta txaloak jo dizkiote. Haide! Haide! Ezker Orman ederki jarria Lopezek. 6 eta 4 eta Lopez gaur berari eskatzen zaiona egiten ederkiari da. Bai, aspaldi zen hemen ikusitxoa zen partidutan baino gehitxua atzeratzen, eta gero Ezker Orman atzera heldu zina benin, Ezker Ormana ondo peloti sartzen, aritzekin eroso jokatzen dau beste aurrelari askokin baino, eta bueno, hori aprobetxetan dabil bera be. Eta galdu oso gutxi, bi besterik ez. Bai, azkenien bera beti zen atzerari seguru ez, eta beran movimendu ranguen murriztezun momentuen aritzekin jokatu eran, ba, segurtasun hori berak beti egon dau. Erkiagak Ezker Ormatik garbi irten dako pilota zuen. Ies egin dio, Horratx. Pilota garbia zuen oso. Hor saietxetik jartzekotan zen. Hortik zer nahi egin dezake. Baina lehen bizi. Askia zarrapatu beharra dago. Sake luzegia Ladutxek. Venga, Aritz, bat, Hauxe! Hau, bat! Venga, bilatu aire! Ibo! Aire! Xiot, sale! Errebote Erkiaga. Lasai, lasai! Xiot! Pagoran. Baske. Ondo Lopez. Aire! Aire! Continue! Aire! Bien! Encore, aire! Bien, Thibaut! Imanol. Encore il faut Thibaut. Lasai! Sale! Errebotea. Aire! Getari Arrarentzat, Erkiaga harrapatua du. Lasai hau! Heldu eginda, Baske. Baina gero joan zaio Bidartarrari. Honek ere ez ditu asko galduak, 3. Eginak 5. Datutan oso antzekoak Lopezenak, 4 egindako eta 2 galdutako Zumaiarrak. Allez Thibaut, un de plus. Allez, on fait celui-là. Allez! Aritz Erkiaga. Ok? Aire!
Eta txartzat eman dute. Epaileek baino lehenago adierazi du Ladutxek. Eta txartek, erdiko epaileak ondoren ikusterik daugagun protestarik ez du egin bat ere Argiagak. Eta ez dugu pape eroso ikusten aritz, A ber. Bai, garbi. Oso garbi. Lau galdutako Ispastertarrak. Aire! Baske. Bigarren jokoa berdintzeko aukera dute. Urdinek. Baske. Bederatzi terditik arrebesez. Pasatutako pilota, jaso. Baske. 6 terditik orain. Azpitik. Eta lortu du helburua abiadarekin. Eta aurrean botea inaraztera. Ados jaun Andreo, gados. Zazpina berdin bigarren jokoan gogoratu lehen da bizikoa. Larri ibili eta gero Euskadik irabazi duela. 13 eta 8 galtzen joan dira. Baina 8tik 15erakoak jarraian egin dituzte. Bai, hor pelotakada hona bota du Baskek. Beran lekuz kanpo eguen. Leku hartzera behar izan. Ez dute inderlarre egin baina Bixent Artien sartzi lortu dau. Imanoli pelota gatsa ipinita. Tantu euren alde. Edarra benetan, zubira. Bien tartera, erreboteatua, 8 eta 7. Erki kendua. Ergodi egin zaio. Ladutxi. Zatua. Bai, nik ez dut Baske gaina eskatu iotzela eta atzetik aurrera sartzeko pelota asko begoki xau esan. Eta beste akatz bat, bikote frantezantzat. Prest zegoen Baske. Bai. Eginak gehiago dituzte Urdinek. Aurrelarietan berdin, bederatzina, atzelarietan Lopezek 4. Baske 6, baina galdutakoetan aldea handiagoa da. Ez du bat ere asmatu. Aritzek. Oparia estimatu du Ladutxek. Eta epaile estu ibili da. Eta 8, bai, epaile estu ibili da, hemen sare bigun horren gainera erori da. Baina pestot, hor instintiboki ez da nahi zen kantxarutz urten. Atzelarixe pelotean bi etorteko aukera hori horregon da, eta zarerutzkun nahi horretan izizan kasgora horregon da. Luzegia. Pasetan parean dira. Launa pasa. Guazen oain, bat. Venga, Ondo kendua. Aire! Sale hondo, asko. Barrura. Aire! Ado! Aire! Ondo Imanol.
Ondo Baskere. Salaritz ondo, sale ondo. Lasai, bote. Errebote ona, baina Punpagoran bidartarra oso behartuta sartu da Erkiaga, baina ondo. Gol, sale! Sino! Erkimanol Punpagoran. Eta Lagutxe pilotak du berriz ere. Bai, pelota oso garbixe. Atzera bera. Hor duzue, Xabi Barandika. Anai albuen daukela. Dalo, bien! Hasi bat! Esku pilota zuen. Atos jaun Andre Ogados, bederatzina berdin. Bien! Salaritz! Eskuinka da indartsua. Ormadiko Aritzek. Ez da askorik zabaleratu, erraz heldu da, baina orain ere guztaiaz jo du pilota. Bai, eta oin, atzenengo tantutan ikustu Ludo pixkat galtzaile moduen, lehenko zeta maieran beuki dau. Eta ez dakit, oin da punto baten, ez dau konfiantza larrei emoten, Aritz bera, estabil brillo askokin, estabil erremate ikusgarririk eitzen. Ofizioz geisha dabiz, atzo bertan bebai. Baina, bueno, ofizio horrek momentuz emototze abantaia hau ez, oin pelota bat geisha buena bota, eta ladutx bera, ez dakit, azelera hui dabilen edo, estabil azmetan azkenengo tantutan, eta beran akatzekin dabil Euskadiko selezioen momentuen. Oso bote apala egin du pilota horrek, baina heldu da Baske. Errebotera Ladutx. Azze pilota sartu duen Imanolek, oso errebote ona izan da Ladutxena. Orain Punpalaster sartua. Ladutxek ere tanto ederra doa, bukaera ona merezi luke. López Errebesez. Oi! Aire! Joke! Aire! Aire! Bai! Barrura nahi izan du. Ezker hor maio du, pixka bat zabaleratu egin zaio, alere nahiko erdian. Bai, eta barriro Ladutxen erabaki oso txar bat. Egixe da, Baskek aire ezagotzela, baina aire ezagotze, ez sartu. Ni pestot buruz gainez bala pasauko Baske pelota horrek, eta leku oso txarrien sartu da hor peloti sartzi oso gatsa da. Beno, azken hiru pilotak Ladutxe galduak izan dira, bat erdikoa. Oinak tinkatuta zituela eskuinez, gero Ormabikora heldu da. Han, bueno, ura aurrekoa baino zailtxegoa zen, han ibilien zikoan, eta baina ura ere sartzekoa zuen, eta azkenengo hau, eta horren ondorioz, 11 eta 9 bigarren jokoan Euskadi aurretik. Ordu bete eta minutu bat partidak 329 pilotaka da. Eta hemen gauza bi daude jokoan, alde batetik. Gizonezkoen finala, gizonezkoen txapelak. Eta horrekin batera, baita, nazio irabazlea zein izan ere. Hau, Euskadi irabaziko balu, beralitzateke nazio irabazle, gizonezkoetan irabazi eta emakumezkoetan bigarren. Baina Frantziak irabaziko balu, Frantziaren litzateke. Bat irabazi eta bestean hirugarren. Atzera Ladutxek. Ondo Imanol. Baske. Luze. Eskura. Atzera Baske, berriz ere Luze. Haze pilota sartu duen. Oso behartuta, hemen zer eskatzen ari da Baske. Ez, nik pestot Ladutxe izatzela azalera prestetako. Bera txula zaintzera zoiela.
Ladutx, atzera errebotea Bizkaitarrarentzat. Eta ez daki Ladutxek ikutu ote duen seguru asko ez, bai. Bai, nik uste baietz, Baskeri urrundu jako pelota hori, eta bai, nik uste baietz. Daliteke. Pilotak Baskeren saskian atera duen hotsa entzun dugu. Hau haze pilota jaso duen ikuskarria benetan. Eta lau tanto segidan egin dituzte orain. Eta bai pixka bat ikutiko zuen, ala? Nik uste baietz. Tatxo bat. Hotsik ez dugu entzun, baina norabide aldaketatxo bat izan du antza denez pilota horren. Non, fallait pas prendre, ils sont morts. Ils sont morts, ils peuvent plus tenir. Amabi eta bederatzi. Lehenbiziko jokoan amabi eta bederatzi ez ezik, amairu eta amabi eta bederatzi ez. Amairu eta zortzi ere aurretik izan dira. Ladutx eta Baske, handik aurrera ez dute tantorik egin, lehenbiziko jokoa Euskadik eskuratu du. Eta bigarren honetan, hiruren faltan beste horren besteren aldea dute Erkiagak eta Lopezek. Eta gu Johan Sorozabalekin gaude. Johan, Gabon. Gabon. ¿Qué tal estás viviendo esta final? Bien, que es un final que estamos todo el mundo disfrutando mucho. El partido está muy bueno y ya. Has jugado con Estados Unidos, pero también eres francés. Me imagino que estás un poquito a favor de Francia. No, porque cuando empiezas un torneo solo jugas para ti, entonces Francia es el oponente hoy y que gana lo mejor y creo que pueden hacerlo también Francia. Pero va a ser difícil porque solo queda 3 tantos a Euskadi y que el mejor gane. Bueno, por último, habéis ganado esta mañana, vais a ser terceros, vais a subir al podium. ¿Qué tal te sientes? Con un poco de frustración porque queríamos jugar este partido, pero hemos jugado a la mañana, era un partido difícil después de la defensa de ayer, pero contento también con el equipo de Team USA de estar en el tercer lugar. Eskerrik asko, gozatu, ondo pasa. Zuri. Gustura eta harro estatu batuekin jokatu eta hirugarren postua lortu izanaz. Hirugarren estatu batuak, laugarren Espainia. Beste bat, Nueva. Uzkaire! Eta bikote frantzesa pelota barriza dago barri do. Azkenengo kartutxo gerretan, nipestot erabaki zuzena dela euren partetik. Pasa. Bosgarrena du, baina ez du garrantzirik. Urrengoa lautik zazpirako eremuan errendituz gero behintzat. Erkik endua. Aire, agantran, Tino! Go! Oso ondo Baske. López. Zabalantxetik ezker Orbarantz. Eta Ladutxek ezin, Baskek ere ez. Imanolen ameritua hor Zabaletik pilota hain ongi jarri izanagatik. Nik pestot ezker Ormatik ez da bela santu urten pelota horrek. Zuzenien bintzen sensazio hori emozte. Baina lan dauzti, Imanolekin biban egin dau, ezker Ormara bota eta ziurgabetasun hori sortu hartari zen. Amairu eta amar. Lehen jokoan amairu eta amar galtzen joan eta irabazi egin dute. Bigarren honetan, 11. tantoa. Ladutxerentzat eta Baskerentzat, hemen barkamen eske Baske. Suertez egindakoa izan da. Errebeskada horrek ezker Orma jo duenean, sekulako ziztu hartu Zabalerantz. Lopezek eltzerik ez, barruan 11 eta 13. Hemen ez da oraindik ez erabaki, tentsioa. Tentsioa handia.
Atzera Saietxetik. Eraman Baskek. Ormabikoa eta tanto, 14. Tanto bakar batera du Euskadik. 2025 urteko Nazioen Ligan gizonezkoen txapela eta gainera sailkapen orokorrean ere lehen postua emango liokeena. Eta hau aipagarria da, Biparetaz hause lehenengoa. Eta eskumaz biparetaz, ez da kostauaz bapein. 14. Beira. Zen olako giroa daukagun, ehunka zutik. Ladutxen aukera, Saietxetik atzera, Lopezi eskura etorri zaio, atzera Imanolek. Eta Euskadiren txapelak gizonezkoetan eta orokorrean. Euskadiko selekzioak lehiak eta ofizial batean parte hartu ahal izan duen lehenbiziko aldian. Historia egin dute Erkiagak eta Lopezek. Eta zer nolako poza Imanolena ere, ez da oso adierazkorra aritz nahi bauzue. Imanol bera ere ez oso, keinu asko egitekoa, baina hor gora begira bi eskua galtzatu ditu. Selekziokideen besarkadak orain, Einaut Urreiztirena eta Unai Lekerikarena. Filipinen aurka bakarrik jokatu zuten Urreiztik eta Lekerikak. Bi izar historikoen aldeko autua egin du Ander Bilbao hautatzaileak eta hauek ez dute hutsegin atzo finalerdian sufrituta. Baina irabazi. Gaur ere ez da sufritu gabeko garaipena izan, baina bi jokotan irabazi dute. Hirugarren baten beldur ginen, gazteagoak dira, arnasa luzeagokoak gaur egun eta hemen duzue hauek ere nola ospatu duten ordezkoek ere. Bai, nik bestot ordezkoek eurek ospatu dabela geixa Aritzek eta López de Paño. Lekerik gabe askoa kantatzen ari dira orain. Unai jarraitzaile asko ditu Gernikan. Beno, eta podiuna antolatzen ari dira. Hirugarren koska daramate orain kantxaren erdira, horra igoko direnak. Frantzia emakumeetan eta Estatu Batuak gizonetan. Eta Olatzek irabazleak hortxe dituala. Bai, hementxe dauzkat txapeldunak, Euskadiko selekzioa txapeldun, zorionak bikote. Eskerrik asko. Bueno, gaur ere atzo bezala, Imanol, izerditutako partida, baina ametsa egi bihurtu da. Hori da, gure objektiboa lortu dugu eta hemen jende guztia nahi zuena lortu da. Aritz, zer suposatzen du Euskadirekin txapelketa hori irabazteak zuretzat? Bueno, ilusio handiz ez da. Ekipuen bihar oso ona, saioetatik, aurre hautaketan egon dizen danak, hone hau posible indaben danak, eta guri hemen egoti lagunduzkun danei. Presio asko zen eukaten, Euskadi lehenengoz ofiziala zen, kantxan eraman behar da presio hori, eta 8 eta 13 atzetik izan da Imanol, lehenengo partida, lehenengo jokoa iraultzen asmatu duzue. Bai, ez da erraza izan, atzetik ibiltzea, hori manejatzea ez da erraza, baina aguantatzen, bagenekien pazientzia balia handia duela, eta hori lortu dugu, pazientzia handiarekin kantxan, azken finean behaiek desmoralizatu eta guk aurrera egin, ez? Hainbat eta hainbat txapel irabaziko zenituzten bion artean, ezin zerrenda batean sartu, baina ez dakit honek beti ere toki berezia izango duen zuentzat. Noski baitz, esan du, lehen lantalde handixo da hemen, eta ez da gure lana bakarrik, ez da, eta, danen lanak frutuek emonda bezala ikustie, guretzako erronka bat izen da. Da, partiduen ikusi dugu gogo handixegaz gauzela txapela etxera eruteko. Manol? Bai, azken finean, sama handia hogen eukan bizkarrean, baina gauza positiboa, Aritzekin gauzak errazak direla kantxan,
Ere bai asko disfrutatu dugu ekipoan, ekipo oso polit bat izan dugu, ambiente izugarria, asko disfrutatu dut. Eskerrik asko bikote eta zorionak gozatu, txapela zuena data. Eskerrik asko. Beno, final estua eta irekia izan dugu, eta finalaren ingurumariek ematen dioten balioa erantsi behar. Balioa erantsi aipagarria urten honetan Euskadiko selekzioen estreinako parte hartzea izan baita. Gernikan gaur sarrera guztiak salduak ziren. Eta emakumeetan txapeldun ordetzarekin konformatu behar izan du Euskadi. Gehiago izan dira Erika Mugartegi eta Arai Lejardi, bai ligaskako partidan eta bai finalean. Eta Laiak eta Maiak berriz, bigarren postuarekin konformatu behar. Gaurko finalaren datuak 375 pilotaka jo dituzte, gehien baskek 103, gutxien ladutxek 77. Gorrietan berriz, Erkiagak pilotaka da gehiago Imanolek baino. 9 pilotaka da gehiago. Ordu bete eta 8 minutu terdiko iraupena izan du partidak. 2 joko eta huts irabazi dute. Eta hemen pilotalekuan gu Euskalduna gara, Euskal Herrikoa kantatzen diar dute. Menditon torrean. Ez da bide xamurra izan. Ala jinkua, ez denez bide xamurra izan. Lan sukalde lan handia behar izan du urte askoan. Etxiak hartuta ere egon gara, zenbait boladatan, baina ez emaitzak izan ditu ahalegin horrek, eta bi finaletan ordezkaritza izatea lortu du Euskadik. Eta baita bietako bat gizonezkoena irabaztea ere. Hemen Filipinasko ordezkariak. Mexikarrak. Estatu Batuak. Epaile taldea, boskide gozatua. Iker Amarikak diardu. Saribanak eta ugidatzen. Gurekin ez dira ari, Iker. Ez eta Espainiako selekzioa be falta da hor. Orain doaz. Txapela lortu du Espainiak. Emakumeetan laugarren geratu dira gizonetan. 3. eta 4. posturako partida. Osme Agirrek eta Ruben Pailok jokatu dute, eta hor duzue, banderaren ondoan, Oskar Intsausti, handia! Jalaz irabaz daiteken dena irabazitakoa. Joko Olimpiko munduko txapelketa, gero profesionaletan buruz buru eta binaka txapeldun pilotari historikoa. Podiuma utxik oraindik. Selekzio denetako ordezkari guztiak. Kantxan dira, Gernikako Jaialai pilotaleku historiko eta edarronen kantxan. Eta podiuma erdi-erdian jarria. Epaile taldearentzat orain, txaloak.
palkotik igaroko dira, eta handik erakundeetako ordezkarien eskutik jasuko dituzte oroigarriak. Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea Ibone Bengoetxea. Bizkaiko aldun nagusia Elisabete Etxanoe Andrea. Gernikako alkatea Gorroño jauna ere hortxe da. Jose Mari Michelena Euskadiko Pilota Federazioaren lehendakaria. Eta Xavier Casaugon nazioartekoarena. Eta horrezkerrean Eraman enpresako kide Gaizka Eramanek antolatu du hau. Nazioartekoak alaxe eskaturik, agindurik. Eta lehen da bizi emakumezkoetan laugarren postuan geratu diren pilotariak. Fernanda eta Ballesteros eta Enrique Fernandez taldearen ordezkari. Emakumezkoetan 3. geratu den taldea Frantzia. Ligaskan Mexikoren aurkako partida galdu egin zuten, baina gaur eguerdian jokatutakoa 3. eta 4. postuetarakoa irabazi. Hor duzu, Sorozabaldarren arreba oiana denen buru. González ere bai. Frantziak beraz 3. postua podiumean izango dira. Eta orain esan diete, zoazte, podiumera. Zeu irabazi duzu eta. Gustura daude. Bigarren geratu direnak berriz, Euskadiko selekzioaren ordezkariak. Finalerako hautatuak Elaia eta Maia. Elena eta Maialen izan dira bestetik ideak. Eta Ander Bilbao selekzionatzailea. Joseba Urkiola, Euskal Telebistaren kiroletako zuzendaria ere hortxe da. Xavier Casaugonek ezarri domina. Zilarrezko domina txapeldun ordentzat. Gustura dago Michelena, nola ez? Antolakuntza, esan bezala Eraman enpresari agindu diote, baina antolaketaren ardura Euskadiko Federazioaren zen, eta antolaketa bikaina izan da. Ba, hain ipestot berak indabela hasieran laburpena ez, erronka bat zan, eta ipestot dudabarik oso antolaketa ona gondala, ikuskizun oso ona izen da, ez bakarrik joko aldetik, antolaketa tipo bai, eta ipestot danak posiko duteko modun doizela.
Dominak zorion agurrak eta musuak jasota. Orain podiumerantz. Bigarrenei dagokien koskarantz. Eta hor nesken txapelak. Koloretsuak. Eta txapeldunak Roberto Lekue hautatzailea tartean badoaz. Eta txalo zaparrada egokixe. Eta txalo zaparrada hauentzat ere. Erika Mugartegik eta Arai Lejardik ordezkatu dute Espainiako selekzioa. Partida erabakigarrietan. Eta dominak eta txapelak denentzat. Txapela bisera truk, ez da truke txarra. Roberto Lekue. Gizonezkoetan ezin izan dute finalean. Bikoterik sartu, baina emakumezkoetan finalean sartu bakarrik ez, gainera nagusitasunez irabazi. Hirugarren postua beraz, Frantziarentzat podiumean dira dagoeneko. Txapeldun orde Euskadi. Eta txapeldun Espainia. Su festa eta guzti. Eta orain, Espainiako himnoa bozgorailuetan. Emakumezkoen mailako podiuma osaturik eta sariak banaturik. Espainiako himnoaren entzun dugu. Himnoak txistu asko izan ditu, pilotariek 2-3. Ba, eta gero amaieran txalo zaparra da entzun da. Himnoai pitetik gauza bat da, nik uste dut pelotarizei gero bai aurretik sari banaketan eta gero orabe txalue jogako ezela merezi da ben moduen. Maila handi erakutsi dute Mugartegik eta Araik beraiek izan dira onena inolako zalantzarik gabe. Eta merezi bezalako aitortza egin zaie Gernikako Jaialai pilotalekuan.
Eta orain gizonezkoetan 6 selekzio izan dira, 6 herrialde, 6 nazio. Eta 6. postuan geratutakoak dituzu hemen. Floresek eta Benaventek jokatu zuten Euskadiren aurka. Eta gustura daude hemen bizi izandakoaz. Ez zaie ahaztuko. Eta begira, txandala, autografoz beteta daro txandala. Goikoren ez Gorkaren autografoa dagor. Johanen azpixen. Joharen azpian. Reistirena ere etorkizunien igual identifikatu dut. Jertzi esaltzeko asmo eukiko dago eta horrek igual balizio mongotze. Balioa badaukanez hemen parte hartu izanaz gustura doaz bizi izandako esperientziaz oso eskerroneko Filipinarrak. 5. postuan geratu direnak berriz Mexikarrak. Sierrak eta Ruizek jokatu zuten azken partida. Oso gauza politak erakutsi zituen gainera. Niako egile oso trebea dela erakutsi zigun Gonzalo Sierrak. Lau selekziorik hoberenen mailan ez badaude ere. Bosgarren beraz, Laugarren geratu da azkenean gaurko 3. eta 4. postuetarako partida galdurik. 2. bikotearekin Espainiaren izenean jokatu dutenak partida erabakigarrienetan Erik Mendizabal eta Gorka Mugartegi atain, hemen duzue, Gorka Martinarra. Lehenbizi. Ruben Bailo du atzean. Bigarren atzelari gisa aritu den Nafarra. Ofizioa ondo ikasitako mutila. Eta oso maila duina eman duena. Josme Agirre Zumaiarra eta Erik Mendizabal Mutrikuarra. Hoy en este tercer y cuarto puesto no han podido conseguir la victoria en contra de Estados Unidos, pero son los cuartos clasificados en este Jaya Raifas Pilota Nations League. Nasiko gara, Odina osatzen. Oskar Intxaustik agurtu ditu kaldera bilduala. Eta gaurko partida irabazirik 3. postua Estatu Batuentzat. Beni Bueno hautatzaile pilotari bikaina izana, hemen Gernikan duela 23 urte jokatutakoa. Eta hau ere oso gustura dagoena hemen bizi izandako esperientziarekin, benetan gizon atsegina. Hor duzue, Bueno. Itxegenari besarkada ematen. Eta, esan bezala, gaur irabazitako partidari esker, 3. eratu dira. Iria Etxeberriren agurra ere bai.
Eta orain lehen biziko bi postuetan geratu diren taldeak. Gaurko finalean sartu dira Frantziaren ordezkari Laduch eta Baske gaurko finalean estutu bat eman diete favoritoei, baina ezin izan dute txapelik eskuratu. Frantzia txapeldun orde eta txaloak hauentzat ere. Laduch, Baske oraindik izerdi patxetan. Laduch aurrera zoien. Nora hoa Laduch. Hemen zeuzkagu dominak. Bueno, final intentsitate handiko finala jokatu dute. Bai, eta momentu batzutan euren aldera be erun deuki dabe, lehenengo zeta horretan 8 eta 13ko hartan ez gendun ikusten eurek zeta galtzeko aukeraik, batez be ez gendun ikusten Aritzek eta Lopezek buelta motie, baina euren akatze batzuk baliatuz eta bueno, apare gauza ondo inde, zet hori galdu dabe eta gero bigarren zeta ja asko zaildu jakue. Jon Tamborindegi irribarretxu. Bigarren postu honen bestez, Frantziarentzat. Eta orain entzun dezagun Nazioen Ligaren irabazle gizonezkoetan Euskadi! Dotorea, txapelak. Beltzaren gainean zuri berde eta gorri. Zenbat txapelote ditu. Dagoeneko erkiakak. Zenbat Lopezek lehen olatzek esan du. Zerrenda batean eliratekeela sartuko, bai sartuko lirateke, baina luzea beharko luke. Luzie, horri baten ezin sartuko igual. Horri batzuk piko ziren, baina bai, hombre, zerrenda baten amaitxu artekue inalko da bai. Baina zerrenda luzea. Pilotari historikoak Frantziako federazioaren presidentearen besarkada ere jaso du. Ander Bilbao txapelaz gustura. Eta Urreiztik Euskadiko federazioaren lehendakariari imandako besarkada. Eta Unai Lekerika ere txapeldun. Zeinen gustura. Zeinen gustura. Gernikarra. Eta zeinen gustura Gernikara bildu diren zaleak. Igandean hasi zen, bai, inaugurazio ekitaldia astelenean izan zen, zuzenean ikusi ahal izan zen duten, baina lehendabiziko partidak igandean jokatu zituzten. Podiumaren atzean dira hiru talderik onenen ordezkariak. Empezamos con ese podium, tercer clasificado, Francia. Frantziarentzako Estatu Batuak. Ez, Iker. Hirugarren sailkatuak, bueno, nahasmena eragin dezake. Nahasmena eragin dezake. Sorozabal anaiek ordezkatu dute
Estatu Batuen selekzioa eta, bueno, Estatu Batuetan jaioak dira, eta anarizelako orduan jokatzen, baina ni harritzen bizi dira, egin dira pilotari. Txapeldun orde, Frantzia, lan ederra eginik. Eta irabazle, txapeldun, Euskadi. Euskal Abendaren ereserkia. Eta ze txalo zaparra da Euskadiko selekzioarentzat, eta oraindik azken sari bat geratzen da emateko. Zein izan ote daba nazio irabazlea. Bueno, ez dago zalantzarik. 2 finaletan sartu dituzte ordezkariak. Euskadiko selekzioak, sartu ditu ordezkariak Euskadiko selekzioak. Emakumezkoetan txapeldun orde, gizonezkoetan txapeldun. Zalantza izpirik gabe. Txapela Euskadiri dagokio lehenbiziko partaidetza honetan. Emakumezkoetan Elena Maialen Elaia eta Maia. Eta gizonezkoetan Urreisti, Lekerika, Erkiaga eta López. Eta Euskadiko selekzioa irabazle Xabier Kazauon nazioarteko selekzioaren, nazioarteko federazioaren lehendakariaren eskutik Jose Mari Mitxelenak hartu du erabat unkitua Oiartzuarra. Antolaketa bikaina eta emaitza ere bai. Kirol mailan zer nahi gertatuta ere alaxe izango zen, eta hor Imanol Lópezek veteranoenak astindu du bandera. Maialenek norbaiten burua ere bai, nonbait? Kamari dagoan gertu eta... Bai, Arkaitz gure lankidea izan da. Bueno, lastana izan da. Bereka. Eta inaugurazio ekitaldian sekulakoa izan zen, gogoangarria izan zen, unkigarria izan zen Xabier Kazauonen hitzaldia. Orain ere, berari emango diote hitza. Elizabete Etxanobe eta Ibone Bengoetxeari eskerrona emateko, eskerrik asko esateko, aurten antolatu dugun txapelketa honegaitik, hortxe oroigarri txiki bat ematen dien Nazioarteko Federazioko presidente ordea, Lilu Etxeberria eta presidente jauna Xabier Kasaubon. Beraz, eskerrik asko, detaile oroigarri txiki horregaitik, erakunde biei ematen diena, nola ez, haien babesagaiti posible izan delako Jaialai Bas Pilota Nations League txapelketa antolatzea. Eta jarraian, Jose Mari Mitxelenaren hitz batzuk entzungo ditugu. Lehenbizi Mitxelenak hitz egingo du, Euskadiko Federazioaren lehendakariak. Gabon. Gabon. Gabon.
badago bertso bat oso lotuta dagoena pelotarekin. Aldaketa eta moldaketa asko izan du ditu, eta orain erabiltzen dugu abesti edo kanta bat bezala gauz askotarako. 1851 Maulen, Zuberoan, partida bat jokatu zen eta horren ondoren pelotaria irabazi zuenak hartu zuen bere gitarra eskutan eta berso bat bota zion bere aurkariari eta bertan ziren ikusleei. Berso horretan jasotzen dira euskaldunak eta euskal pilotariak ditugun baloreak. Errespetoa, gizatasuna, alkartasuna eta irabazten jakitea. En septiembre de 1851, en Maule, Zuberoa, se jugó un partido de pelota y el vencedor cogió una guitarra en sus manos y cantó un verso a su contrincante y a todos los espectadores que estaban allá. En ese verso se recogen todos los valores del pelotari de pelota vasca, que son el respeto, la humanidad, la solidaridad y el saber ganar, con humildad y sin humillación. Orain, zuen laguntza eskatuko dut berso edo kanta hori kantatzeko. Denok ezagutzen zute. Agur jaunak. Errespeto osoz. Agur jaunak, jaunak agur, agur terdi, agur jaunak, jaunak agur, agur terdi, danak jainkoak inak gire, zuek eta bai gu ere, agur jaunak agur, agur terdi, hemen gire, danak jainkoak inak gire, zuek eta bai gu ere, agur jaunak agur, agur terdi, hemen gire, agur jaunak. Hortxe, Txalo Zaparradak, Jose Mari Mitzelena Euskadi Pelota Federazio presidentearen hitzak. Urtsaile pilotariaren Aitziera ematen hitzak eta kantua ekarri ditu gogora Mitxelenak, eta orain Xabier Kazaubonen hitzaldia entzun behar dugu. Presidentea Xabier Kazaubon. Jana Andreok, agur terdi. Egunotan euskal pilotari esker bertinda zunaren, bikaintasuaren, eza errez respetuaren baloreak bizi izan dituen.
Euskal pilotak hurbildu egiten gaitu. Gaur duela aste bete bano, sendo dago daro euskal pilota. Jarrai dezagun beti, gure kirola, euskal pilota, gero eta sendoago egiten gero eta biziago egiten. Queridos atletas, queridas jugadores, me voy a dirigir a ustedes por una última vez, directamente. Vinieron hasta Guernica para hacer brillar a la sexta punta. Compitieron intensamente, los unos contra los otros, o más bien diría, los unos con los otros. Se desarrollaron en la cancha su entusiasmo y numerosos actos de júbilo provocaron al público. Mostraron en la cancha lo que es la grandeza humana y de qué es capaz. Durante toda esta semana vivieron juntos en paz, bajo el mismo techo de este Jaialai, bajo el mismo techo del Hotel de las Delegaciones. Se abrazaron, se respetaron los unos a los otros. Crearon una cultura de paz. Esos comportamientos deben de ser fuente de inspiración para todos nosotros, para sus dirigentes y para todos ustedes, los pelotasale. Gracias por habernos hecho soñar. Gracias por hacernos soñar. Gracias por dibujar con sus cestas un mundo mejor para todos. Esa Liga de Naciones creó en Guernica una cultura de paz inspiradora. Por eso hago esta noche, antes de clausurar este evento, hago una llamada a todos los que viven y entienden y comparten lo que es el espíritu de ser Plaza Guisón. Ha llegado el momento de vivir esa cultura de paz. Diariamente ha llegado el momento de estar en el espíritu de Guernica, o te quería decir, en el consenso de Guernica. Dentro de un nuevo marco de la agenda de la Federación Internacional, es la primera vez que esta Copa de Naciones vio la participación de Euskadi. Y el signo también de una perfecta y fue el signo también de una perfecta igualdad de género. Fue una competición de una nueva era. Por eso quiero agradecer a todos los amigos de Guernica y de Euskadi. Mis más sinceros agradecimientos al Gobierno vasco, a la Diputación Foral de Vizcaya, a la Federación Vasca. Eskerrik asko al Comité de Organización bajo la batuta de una Dream Team. Gracias Gaizka, gracias Sigor, gracias Iker. Mi gratitud y la de la Federación Internacional de Pelota Vasca, a la FIP, pero también a ETB, por su contribución primordial a que en este momento nos están viendo en otros continentes. Agradecimientos y reconocimiento a la comunidad de la pelota, a las federaciones, a los pelotasale y a ustedes, jugadores y jugadoras, pueden ser orgullosos de lo que han dejado en esa competición. A ustedes, público, antes de que tomen el avión, antes de que tomen el bus,
antes de que tomen el tren, antes de que tomen el coche, yo les tengo una pregunta a todos ustedes y a cada uno de ustedes. Y una tarea pensativa para cada uno de ustedes. Es muy sencillo. ¿Qué significa para ustedes y para nosotros como comunidad la pelota vasca? Zer litzateke eskualeria pilotarik gabe. Hortxe eskerrik asko, Xabier Casabon nazioarteko federazioko presidentearen Zer eskualeria pilotarik gabe. Kantatu ez du egin, baina kantarazi egin digu. Eta irudi eder honekin emango diogu gaurkoari amaiera, gogorazi nahi dizuet, asteburu honetan eskuzko pilotariek jai dutela, oportxoak dituztela, eta asteburuan ez duzuela pilota emankizunik izango, baina Gernikan bizi izan duguna benetan ederra izan da. Hauxe izan da Euskadiko selekzioaren lehen lehiaketa ofiziala. Eta egunotan Gernikan bizi izan dugun guztia zoragarria eta zirraragarria izan da. Eskerrik asko nazioarteko Euskal Pilota Federazioari hau guztia ahalbidetzeagatik. Eskerrik asko hau posible izan zedin politikoki eragiten saiatu diren guztiei. Eta eskerrik asko hamarkadetan bultzaka aritu diren taldeei. Zorionak Euskadiko Euskal Pilota Federazioari hainbat urteko lanaren ondoren ofizialtasuna lortu izanagatik, eta baita lehiaketa hau hain modu bikainean antolatu izanagatik ere. Eta zorionak, bereziki zorionak, Gernikako jaialai pilotalekuan lehen egunetik azkenera halako heldutasuna eta begirunea erakutsi duten zalei. Txalo zaparrarik handienak biztan denez eta espero izatekoa zenez Euskadirentzat izan dira, hau Euskadiren plaza zen, baina erabateko errespetua erakutsi dute gainerako taldeenganako, baita Espainiarekin jokatzea erabaki duten Gipuzkoar eta Bizkaitarrenganako ere. Egunotan kazetari ugari izan da hemen, Altuna Artola finalaz ez dute erreportajerik egin, Palisten grebaz hitzerdirik ez dute idatzi, ez dute inoiz idatziko, baina Gernikara etorri dira, saltsabila, gatazkabila, ez dute halakorik aurkitu. Adiskidantzazko giroa aurkitu dute hemen, pilotaren festa zirraragarri bat. Casaubonek inaugurazio ekitaldian esan bezala, horma hauek libertimendurako hormak dira, sormenerako, arterako, bizikidetzarako. Ez Mexikok, Marokok eta Israelek eraiki dituztenak bezalakoa, gaiek zatiketarako eta zapalkuntzarako dira, hemengoak bizikidetzarako. Gaur berriz, pakezko kultura aipatu du Casaubonek, eta plazagizonaren figura, orain plazandreak ere gehitu behar zaizkio. Gernikan bizi izan duguna benetan zirraragarria izan da, eta halako girorik errepikatuko baldin bada, Euskal Ordezkaritza ezinbestekoa izango da aurrerantzean ere. Espainiako federazioak pilota eta bizikidetza esola bazaizkio, Gernikako elkartasun erakustaldi hau kontuan hartu beharko luke eta elegitea baztertu. Hau jaun Andreok ez da gailurra, baina arnasa eman digun gain zoragarri bat bai. Gora Euskadiko pilota selekzioa, gora Euskal Pilota, aurrera goaz.